Egun ondizuela pilotazaleok, Azpeitiko Izarraitz pilotalekutik atzo Irurtzunen izan ginen eta esan genizuen moduan hemendik aurrerako jardunaldi gehienetan batean izan ezik astebururo pilotaleku bitan izango gara, bi jardunaldi izango baititugu hemendik aurrerako aste gehienetan, hiruko pare bat ere uste dut izango direla, baina gatozen apurka astek dakarki dutena kontuan hartuz eta beranduagokoak garai hartarako utziz gaurko jaialdian bi partida izango dira, biak ere binekako txapelketaren lehen mailako kategoriari dagozkionak, lehen mailako txapelketari dagozkionak, eta hauexek izango dira urren ez urren. Lehen da bizikoa berehala ikusiko dugu pantailan. Hortxe duzue kombinazioa, gorri zariko dira Leire Oskoz eta Naroa Agirre eta Urtinez aurkari. Eneritz Arrieta eta Leire Galeano izango dituzte eta bigarrenean berriz Ainhoa Ruiz de Infantek eta Oiana Orbegozok jokatuko dute, Maili Barrokalen eta Amaia Arrastiaren kontra. Esan behar da, hemendik aurrerako jardunaldiren batean gerta daitekeela eta gertatuko dela. Bikoteren batek asteburu berean partida bat baino gehiago jokatzea, asteburu honetan atzo Irurtzunen aritu eta gaur Azpeitian ariko diren Maili Barrokali eta Amaia Arrastiari gertatuko zaie hori, eta datozen asteetan ere bikote gehiago ikusiko ditugu egoera berean, beraz alde horretatik atzo aipatu genizuen moduan baldintza berdinak izango dira bikote guztientzat, lehenago edo beranduago guztiek pasa beharko dutelako ataka estu horretatik. Jaialdiari hasiera eman aurretik baina, egin ohi dugun bezala, sailkapenari gainbegirada emango diogu. Atzoko jardunaldia jokatu eta gero nola dagoen jakin dezazuen. Hortxe duzue sailkapena irudiotan, atzoko partidaren emaitzaren eguneraketa duelarik, sailkapen buru dira atzokoa doi galduta lau jokatu eta 2 punturekin Iturriaga eta Orbegozo, bigarren postuan 2 jokatu eta guztiak irabazita, 2 irabazita Maili Barrokal eta Amaia Arrastia ditugu, haiek gaur izango dute 3. partida eta Horta Azpeita 3. puntua lortzeko abagunea ere. 3. postuan dira lehengo astean lekun berrin garaipena lortuta Leire Oskoz eta Naroa Agirre, gaur lehendabiziko partidan ariko direnak, 3 jokatu eta lehengo asteko puntua eskuratuta, 3tik batekin horren bestez. 4. 2 jokatu eta bakarra irabazita Aranburu eta Mujika, eta 5. Ruiz de Infante eta Orbegozo, baina aberatxo hobea dutenez 4. postuan Natale eta Maite eta euren atzetik puntu kopuru berarekin eta partida kopuru bera jokatuta 5. Ainhoa eta Oiana, eta 6. bat jokatu eta gure irabazi gabe Eneritz Arrieta eta Leire Galeano, eta gaurkoan urdinez ariko dira Eneritz eta Leire, eta gaurkoan 2. partida jokatuko dutenez lehen puntua lortzeko aukera ere bai, eta lortuko balute 2. partidaren aurretik gainera nahiko egoera korapilatxua jarriko litzateke sailkapenaren azken postuetan. 3 bikote genituzkeelako Aranburu eta Mujikaren eta Ruiz de Infante eta Orbegozoren egoera berean, alegia 2 jokatu eta 1 irabazita. Noski hori gaur bertan ere aldatuko da, 2. partidan Ruiz de Infantek eta Orbegozok jokatuko dutelako euren 3. antxe izango dutelarik 2. puntua lortzeko aukera. Beraz, sailkapenean gauzak estu, batzuk punturik gabe, baina gaur lehendabiziko puntua lortzeko aukera hori dutela, eta beste batzuk gorago puntu gehiagorekin, hori Mailiren eta Amaiaren kasua dela ondo dakizu jakin sailkapenak errepasatu eta gero. Eta hau esan da, gera Iturriaga aditua agurtu behar dut, atzo jogoan izan zen Irurtzunen, baina gaur bestelako lanak egokituko zaizkio. Egun onera, atzo nahikoa lanekin izan zineten, ez dugu esan, baina birusa ere pasatzen duten zuek, eta behar bada horren ondorioz ere izango zenituen lan handiagoak, desoroso ibili zinela aipatu zenuen, eta horren guztien ondorioz normala da. Halako partida batean sentsazio txarragoekin
bukatzea, baina tira, gaur bestelako lanetarako inolako arazorik gabe, hala? Ez, gaur hitzeiten atzoko diskursoa pasatzen zaiun da, bueno, esan nola xeatea zen, itzaki handik ez, abstentziar entrenamendu on bat ere baneo, baina, bueno, egia da atzo sensazioak etzela hobenak izan, eta, bueno, aurrea seitu beharra dau, hemen puntua goitze oso garesti daulare berriz ikusi zen, eta gaurren ikuste hoxe ikusiko dela, ez? Maila handiko pilotarik daude kantxan, beti kostatzen da puntu hori eta garaipen hori lortzea, eta ikusiko gaurkoan bi jardunaldi honetan bi partiduk zer ematen duen, ez? Eta atzo bi partidak nolakoak izan ziren kontuan hartuta, gaur ere poztuko gineteke halako beste bi ikusteko aukera emango baligute pilotariek. Edutik gabe, pilota zalentzat batez ez, kantxan zauden emagono. Atzo zuek galduta ez dut uste, halako sentsazio horik izango zenutenik, baina leherenik uste arroioan behar izan zinetela aldageletara 21 batean galtzea, beti baita beste emaitza kaskarrago batean galtzea, baina pozgarritxeagoa, nahiz eta beti galduta sentsazioak honenak ez diren izaten. Eta ez, pilota zalentzat batez 21 banakoikoa emozioz betetako partiduk izaten die, eta, seinale ere kantxan berdintasun hori badaola, eta, alde batea beti erortzen da, eta erortzen denan aldea, poza, eta bestek tristure, ez? Beti 21 baten, galtzek ere hain gertu ikusten duzune min ematen dulako, baina, gaur ikusten ditun bi partidu 22 batekoak, eta zaletuk behintzat disfrutatzen duen, ez? Eta horrek islatzen du sailkapena zeinen estu dagoen, eta puntu bakoitzak zenbaterainoko garrantzia duen edo izan dezakeen. Denbora tarte luzeagorik galdu gabe badoaz joanak dira dagoeneko kantxaren erdialdera 5 kuadro ingurura lehen da biziko partidan ariko diren lau pilotariak Leire Oskoz, Naroa Agirre, Eneritz Arrieta eta Leire Galeano kamisetaren kolorearen urrenkeran erdian Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria epailea dutela aurkezpena egitera, agurtu dituzte bertara bildutako zaleak, Leon Castilloa jaurti du epaileak eta kolore urdina ikusi diogunez Txapa Borobilari, Eneritz Arrieta izango da partidari hasiera emango diona, hasi aurretik azkar errepasa ditzagun, lau pilotarien datuak. Leire Oskoz 17 urteko lanztarra da eta berak 21 urteko Naroa Agirre zestoarra izango du lagun gaurko partidan ez ezik txapelketa guztian zehar ere, eta aurkariak berriz, aurkarietako bat veteranoagoa da, Eneritz Arrieta 28 urteko Azkoitiarra eta Leireren adinkidea, beste Leire atzelaria, Leire Galeano, Antzuolarra 17 urtekoa Leire Oskoz bezala. Hasi da partida eta nahiko tanto arraro batekin hasi da, doi iritsi baita Naroaren erantzuna frontisera eta espero ezpazuen ere abiatu da eta nola edo ala jasotzeko modua izan du erantzun xelebre hori Eneritz Arrietak eta horren ostean labur geratu zaio Naroari ere, baina ark jotako pilotaka da are ez ustekoago gertatu da aurkarientzat eta Eneritz urrun bazen, Leire ere alegin du da korrika ara joaten pilotaren ingurura joaten, baina iristeko denborarik ez du izan. Bat eta huts eta bigarren honetan saketik Leire Oskozek zuzenean sartu die tantoa aurkariei eta gaurko honetan pilotalekua azkarra da, ez behar badatzo Irurtzunen izan genuena bezain bizia, baina azkartasuna badu, ez esan bezala haren bestekoa, baina eta hori kontuan hartuta nik uste bi aurrelariak sakeari etekin ateratzen saiatuko direla, oso sakatzaile onbi ditugulako aurreko kuadroetan Leire eta Eneritz. Ikusko du ez, jarri marko da pixkat botera, hor pixkat hartu arte ez, pilotalekuk berak zer egiten dunez, pilota batzutan hor ikusi du hasierako bitanto itaman nahiko gelditu dela, aurreak indula pixka botea, goaingoan berriz Leire aurrea xo jarrita zeon eta tira indio, orduan, pixkat pilotan bote horrei momentu honetan ez zin, hoxe hartu ez, abile Leire, eta ikusiko du. Lehen bailen komeni, ez dela konturatzeako zuloa irikitzen baita markagailu. Eta atzeko kuadroetan aurrelarien ezaugarriek ezin aipatu gabe utzi, atzelarien doia, aurreko asteko partida ikustea besterik ez dago Naroa Agirre atzean zeinen sendoa den konturatzeko, eta bestetik badakigu Leire Galeano oso eus leona dela eta pilota oso gutxi galdu ohi duela gehien bat ezkerrez eta azken bolada honetan eskuinez ere bai.
Bai, berez bai ez, ikusiko du bueno, partidu bat bakarrik ikusi dio bikote urdineri ez, eta ikusko du ze tenplekin etorri dien kantxara, nola elkar uztartu eta jokatzen duen, eta baina, bai, ezaugarrin arten leirena hori da ez, oso gutxi utxeiten duen normalen, eta oso zaila izaten da horratzen zuloa bilatzea. Eta laugarren honetan, aurrez lehen da biztiko tantoan ikusi dugunaren adibide garbia izan dugu, ies egindako pilota aterazaio ezker eskutik Leire galean hori, eta frontixera doido iritsi ostean, Leire Oskozek ezin izan du jaso berriz ere pilotalekuaren bihurrikeriak. Bai, horre kontu zibili behar da ez, hor aurren batez eskapadatan eta pilota asko erortzen delako, eta guain, eneritzena bikaine ez, maixuki hor txokoan indako gantxo horrekin. Ezin ziteken zehatzago egin, aurrera etorri da, eta gorputza erortzen zuela goxo-goxo txokoan dotore pausatu du pilota, eta bigarren tantoa, bikote Azkoitia Rantzu olarrarentzat, badator sakera berriz ere, Eneritzarri eta 2 eta 3 markagailuan eragin dio punpa pilotari, eta erratiko atera du, Naroak pauso pare bat aurrera eman ditu, eta pilota jota atzera. Ezkerrez zera berean, Leire Galeanok pilota luzatu, eta baita gero eskuarekin Naroa Agirrek ere. Txokoan barrena laburrago Galeanok, Oskozek atzera, eskuin ez du gaurko partidan lehendabiziko aldiz Galeanok, gero Zabalera Oskozek, bere burua lurrea botata kontrakantxatik bildu Eneritzarri eta gero airez saiatu da Leire pilota eramaten, baina ez du frontisean jartzerik izan, hor abiadura ere bazeraman pilotak, eta gainera espero baino azkarrago eta era gaitzagoan jotzeko moduan etorri zaio, eta azkenean gainera etorri izanagatik ez egiterik ez, Zontzu Olorrak. Bai, hor ikusten Aroak badakila ez, Leire, ezkerra den alde hortatik ez, pixka zabaleratu dio, eta horrek zaildu indo ez, berez bolea ona daukere Leirek, baina, klaro, ez da berdine hor ezker aldetik jo edo zabaltzen nahi den pilota bat ez, eta nik uste hor zailtasun hori bazula pilotaka da horrek. 4 eta 2 beste tanto bat jokoan gaurko lehen partidan, eta behar badazu gaipatu duzunaren bidetik, Leire Oskoz eta Naroa Agirre saiatuko dira Leire eskuinez sartadin. Bai, gainean Aroak askotan jokatzen du ez, Zabaleko marra hori bilatuz, eta gaur ikusiko dula iruditzen zait. Herriz ere atzelaria behartzera jo du bien tartera luza jarrita Oskozek, gero txokoan utzi, eta hartara joan behar izan du Leire Galeanok berak, Zabaletik makurtuta ireki, eta gero Zabaletik Zabalera dejada Leire Oskozek. Iritsi da, eta nik uste dejada horri halako beste batekin erantzuna izan diola Eneritzarrietak ia lurretik, baina ezin izan du ezer egin, eta hor nik uste dejada egin izanagatik Oskozia aitortu behar zaiola meritua, lurretik beste aurkako dejada bat egitea zaila baitzen oso. Bai, hor nik uste kontraerasoan egin naizula ez, uste baino hobek iritsi da Eneritz bera, eta atz puntekin jodo ez, hor jokalde egiten hasi izan da, eta puntekin jodo pilota hori, eta txapazpira alde indi. 5 eta 2 markagailuan, 3 tantoko zuloa zabaldu dute hasieran bezala berriz ere Oskozek eta Agirrek, eta torsakera aurrelari Nafarra. Gaurko laukoteko Nafar bakarra, gainerako 3 Gipuzkoarrak baitira, eta gero urrundik 3/4 ingurutik pilota jaisten hasita Naroa, eta bera joan zaio. Ez zen aukera txarra jaistekoa, baina gorago behar zuen indartsu joan da, eta azkenean indarra behan geratu zaio. Bai, nik uste horre ongi jesten dula gaina pilota askotan ezkerpareta hori bilatuz, baina goengoan ez zaio ongi atera. Atera duzake Eneritzarrietak, eta gehiegi loratu erantzuna Naroa Agirrek, eta beste tanto bat urdinentzat, 4 eta 5. Bai, hasierontan pixkat pilotalekura, edo ezin jarriz ez, urduri xamar 4 pilotarik, ikusten da ez, hor konfiantza hundi gabe pilotari emateko ordun, eta ikusiko du ez, pixkat utxegiteoik alde batea uzten dituen, eta pixkat beraien joko ateatzen hasten dien ez. Atzo aipatu benuen, Oiana Orbegozorekin, tanto luzeak jokatzeak eman dezakela aukera partidan sartzeko, eta
Horrez gain baita pilotalekuaren ezaugarrietara ohitzeko ere, orain arte ez dugu tanto piloteatu luzerik ikusi, eta nik uste halako bat jokatzean berriz ere etorriko direla euren onera, eta orduan hasiko direla mailarik onena ematen. Sakez egin du beste bat Eneritz Arrietak, hau ere ezkerparetaren ingurura gaizto baztertutako sakea izan da, eta Naro Agirreri etorri egin zaio ezkerparetara, eta ez izan du bertatik ekarri, eta bosnako berdinketarekin lehen da biziko etenaldia eskatu du Gorrizari den bikoteak. Bai, pixkate sentsazioak nik uste pixkate elkarrekin hitzein da berreskuratze aldea, ez? Hor, utxegite pare bat pilatu ditue, gauza hundikin gabere bosna dizte markagaiun, eta pixkate elkarrekin hitzein animatu, eta berriz prest, ez? Tantoari ekiteko eta jokun pixkanaka sartzeko. Hiru eta huts hasi dira aurretik Gorriak, gero beste 3 egin dituzte, 2 eta 3kotik aurrera, eta ez zer askorik egin gabe berriz ere bolada azkar batean gainera etorri zaizkie konturatzerako. Bai, hori da, ez? Eta azkenen ikusten duzunen arerio hurbiltzen zaizula batez ez zure utxegite batzungatik, beti urduritasun pixka sortzen du, eta berriz zure sentsazioik berreskuratzen saiatu barraza, ez? Eta nik uste aurrelariak ere pilotalekura jarri ezin da dabiltzala, orain ere sakean bote arraroa egin dio, Eneritz pilotak hor koxkaren batean joko zuen, boteak berak seguru asko, eta ahal izan duen moduan pasa du, 3ko arrastoa sakeak. Irristatzen nik uste ikusitotela, ez? Hankak ezin ongi jarriz horremen atzeare torri die pixkat bustitzea eta hola, maten duna kapotik ez zuen hainbeste, edo etzen hainbeste antzematen, baina nahiko irristak horre honditek elur hori, ez? Behar bada ezetasun pixka bat ere izango du, aste honetan zehar euri zaparrada batzuk izan dira, atzo, behar bada gogorrenak, baina horregatik ere ezetasun apurren bat pilatua izango du behar bada pilotalekuak, eta orain aurreko kuadroetan erabaki da tantoa. Bai, hor berdin ez, Leireke nik uste ongi iritsi dela eramateko moduko azula, baina hor txapazpira joan zaio, ez? Eta hor aurrekoan Leireri berari ez, espero etzun bezala atera zaio, baina ongi oso azkar reakzionatu du eta txapa gainen jarri, ez? 6 eta 5 berriz ere aurretik dira urdinak, eta sakeari erantzun loratu egia eman dio bigarrenez Naro Agirrek, horrematera joan da. Eneritzi sartzeko aukera kentzeko xedearekin, baina gehiegi eman dio eta goiko koltsoira joan zaio. Bai, kendu nahi hortan, badakire bai Eneritz hortan hor arriskutsua dela, ez? Lehen aurreneko jokaldi hortan ikusi du zeinen ongi bukatu duen gantxoz, eta badakin Naroak alba da, gantxorik kendu ardiola, ez? Berriz ere pilota jo, orain altuera txikiagoarekin, baina Eneritz ez sartzeko moduko altuerarekin, eta orain atzelarien artean da piloteoa. Eneritzek berriz ere sartzerik ez, nik uste gogoa baduela, pilota etorriko balitzaio sartzeko begira geratzen baitzaio, eta abiatu ere egiten baita, nahi gabe bada ere, baina zaio orain artean etorri min egiteko pilotaren bat, orain behar bat alenda bizikoa, kantxaren erdira indartxu, bertan zen Leire oskoz, boleaz jaso du atzera Nafarrak bideratutako atzelari Gipuzkoarrak, gero Naro Agirrek astindu du, Leirek ekarri, jada txokora Naroak, baita Eneritzek ere, Leire oskozek zabaldu, eskuginez kontrakantxatik bildu Leire Galeanok, Naro Agirrek atzera, eta orain 3 tartitik sartuko da Antzu Olarra. Oskozek punpagonan zabaldu, kontrakantxatik bildu bere burua lurrera botata Eneritzek berriz ere zabalaldera bota dio. Gainera joan zekion pilota Azkoitiarrari, baina hortik ere ez du lortu tantoa amaitzea. Aurre aldera etorri eta pate terditik pilota gozoa lautardir arte. Naro Agirrek gainera etorri zaio baina jaso. Leire Galeanok txokoan utzi du Oskozek eta gero Eneritzek atzera. Naroak eraman eta gero gainera etorri zaio Eneritzi, azkenean nola edo ala saiatu da. Pilotak Azkoitiarra jo etzezan, toki ere utzi dio izan duen moduan lagunari Galean hori, baina azkenean ez dute hor ondo elkarru lertu eta ez bata ez bestea, pilotara eramateko moduan iritsi ezin da geratu dira. Bai, baina, behintzat lehen tanto, piloteatu ez, elkarri erasoan eta defentsan ongi haitu die,
hor aurren, bueno, eneritzek pilota oso zaiek eraman ditu osko zerasoan naizela, leirek ere boleaz eraman bat eukido, eta gero bukaera hortan, bueno, hankata justo kasi eneritzik gaine erori zaio, eta hor zeuken toki handiki eseiteko, eta bueno, tantoa gorrintzat. Naro Agirreren lana behar bada azpimarragarriena, lehen da bizi gainera eta hanketara leire galean hori bideratu baitio pilota, eta ondoren haren ostean halako beste baten eritzi, baina nola nahi ere tanto bizia izan da, eta partida honetan lehen da bizikoz joan dira epailearen saskira, tanto egin orduko leire oskoz eta Naro Agirre, eta beste pilota bat atera dute, eta hu badirudi lehengoa baino motelxeagoa dela, ezbaita eneritzek eta leire kantxaratua baino askoz gehiago ateratzen lurretik. Antzeko esango nuke, baina igual frontisen maten bazaio pixkoa fuertexio geixio atea diteke ez, eta bueno, Naroak eta erabaki du aldatzea, baina bueno, oingoan Naroai berai etzaio eskun sartu ez. Eta pilota galdu du, atzelari zestoarrak, 8 eta 6, eta orain zalantzati dira, zein pilota atera erabakitzeko, baina berriz ere aurretiaz partidaren hasieran eurek ateratakoa dator kantxara. Leire oskozek probatu beharrik gabe pasadio atzelariari, honek ere ezagutu eta nik uste egin dion buru keinuarekin. Antzeman dutela lehengo izango dela orain tanto honetan erabiliko duten hause, 8 eta 6 markagailuan eta beste tanto bat jokoan Eneritzarrietaren sakearekin martxan jarri dena ezkerrez sartu da Leire galeano, txoko baldera indartxu atera egin du Naro Agirrek, berriz ere gainera jokatu nahi izan dio Eneritzek, airez defentsa lan ona erakutsi du zestoarrak, eta Leire aukerako pilota atzera, indartxu doa eta gainera ere etorri zaio, baina jaso Naro Agirrek itutarditik luze jarri du ezkertalkatetik pilota atereaz Eneritzarrietak, gero luze toki berean barrena Naroak, Leirek bueltatu, frontisar dira pilota, Leire etorri da eta jaso, Oskozek jokaldia txokoan, hau ere eraman Leire galeanok eta hor bolea etzaio eskuan sartu. Leire Oskozek nik uste aurrematera joan dela, eta azkenean etzaiola eskuan nahiko zuken bezain ondo sartu. Ez, aireko joko badauke eta boleare osona ez, baina pixkat hor kutsatuta dabiltze ez, Naro ez dute oso eroso ikusten. Bueno, eskun ezin sartuz eta Leire ere hasiera hontan, naiz eta jokaldi batzuk lortu ez, ogain txekite hori ere pilatuta, eta nik uste normalen gorrik oain arte bintzen txapelketan erakutsi duen sendotasun hori gaur ez dela erakusten ez, normalen oso gutxi txeiten duen bikotea da, zaila da beraiei ere tantoa sartzea, baina gaur, bien artean nik uste txekite geixo aidiela pilatzen. Sake gaizto hau ere Eneritzek, Naroak eraman, toki utzi dio Antzu Larriri eta honek txokoan barrena luze jarri. Naroak jaso ezkerparetatik txokoan barrena luze. Leirek eta gero are atzerago eta are luzeago Naroak. Leirek eraman, Oskozek zabaldu, Eneritzek jaso eta bihurritu ere bai, berriz ere zabalaldera ireki. Txokoko dejada harrietak eta zeinen kontraeraso polita izan den. Etzen errazan hankageldian jo duen bezala jota tanto egitea, baina hor ikusiko dugu ederki egin duela, gainera etorri zaio, bi pauso atzera eta gero ia hankageldian jo behar izan du dejada, baina edertu egin du beste behin ere. Bai, artista berriz, horrezkerrakin etzen bat erreixa. Egi da ikusten eritzen kasun, kasi konfiantza handigoa daukela ezkerrakin eskuinekin baino ez, oso posture naturala da dauke, dejada oso ongi botatzen doa ireko jokoa ezker beso horrekin oso ongi egiten do, eta guain ikusi da zabaletik txokora indun dejada hori, bikaina izan da. Eta behar bada beran baino lasaiago da bilela ere esango nuke, zentzurik onenean, sartzaileago eta beldur txikiagoarekin da bilelako. Bai, azkenen berakoa eukizuen lehenengo partidu da ez, azkeneko lehenengo partidun beti zalantza geixo izaten da, bikote bezalare lehen partidua izaten da, eta nik uste gaur bikote urdine ongi dela pelotan ez. Ezin izan dinau irabazi esan zidan, baina ere partida ona jokatu zuten eta gaur ematen ari diren mailatik oso gertuko eman zuten orduan ere, orain gorriak ari dira eta berriz ere Leire Oskoz. Ez din nahiko zukeen besteko mina eginez, nahiko zukeen mina egin ezin da. Hor gainera etorri zaio pilota eta berriz ere jokaldi egiten hasi denean erori egin zaio. Atxeen aldi hartzeko garaie du ez, azkenen konturatzeako 11 eta 6 jarri zaizkie markagailun, sentsazio honak nik ez bikote horrein
ezin hartuz dabiltze eta leire berare pixkat urduri ez, horra aurren ezin asmatuz eta bueno, konturatzeako 6 eta 11 jarri da bikote urdine defentsan oso bikote gorra da, kosta egiten da berai ere tantoa sartzea eta nik uste hor pixkat atxeden aldie eskatu beharko lukeala pixka mozteko ez. Hasi eran bosan aztioa zela lehen da bizteko zaten dute partida, baina hemen 22 iritsi arte lau dituzu hartzeko eta behar bada oraintxe lukete garai ona partida eten eta urdinak ozten ahal egintzeko Leire Oskozek eta Naroa Agirrek beste tanto bat jokoan, lanardietara iritsi dira, 17 minutu pasatxoan urdinak aurretik eta behar bada orain urdinak erosoago eta gorriak zalantzatiago aurrean Leire Oskoz sartu ezin da eta behartuta sartu beharrean eta Naroa Agirre ere beste partida zenbaitetan baino gozakaitzago. Txokoan deja da Leire Galeanok, Oskozek eraman eta horreikoan berak zabalera. Kanpoan izango zela, uste izango zuen Leire Oskozeko rairea sartzera zijoala. Oso na, ez, horre Leirek ezkerrakin irikidun pilota eta buruz gain pasatu ditu, ez. Naiz eta Oskozek bolea ona izan horre osongi buruz gain indun tantorik, buruz gain pasata, eta momentu hontan bikote urdine osongi ikusten da, ez? Kantxan ongi jarrita, beraien onginez, eneritzek aukera dunen oso tanto onak lortuta eta defentsan biek esendo, eta nik uste urdine bere maile ematen nahi dela bikote urdine, baina gorrik aldiz, ezin sentsazioek bilatu eta bere mailatik bera dabiltzela, ez? Burulana da momentu hontan bikote gorrin gainen, hortak ore guain atxeden aldia hartu eta pixkat botilleroakin lan hori inbar da, lanen saitzeko eta sentsazioik berreskuratzen saiatzeko, edo behintzat indar berrituta ateratzeko, ez? Eta lortzen duen bikote gorri, ohi duen maila hori ematea. Leireren ama hurbildu zaie alabari eta Naroa Agirreri eta bada botilleroaren laguntzarekin bere onera datorren, orain behar bada pilotari pasatzen utzi dionean lurrera begiratu du eta hor nik uste beste partida batzuetan baino burumakurrago dabilela Leire Oskoz. Jokoan sartu ezin da dabilelako eta sartu behar izaten ari denetan ere ez dabilelako eroso sartzen ari. Hori da, ez. Hor aurren ikusi da, ez, bote batzuk arraro xamarrak egin dizkiola, horre konfiantza galarazten do, ezin jarrez ibiltzen zalako, eta nik uste eragin hori badula, ez. Aukera garbia izan du orain ere Eneritzek eta lehen bezala pilota erortzen ari zela sartu nahi izan du. Aurkari egin egin eta lehengoaren antzeko tanto bukaera alegin bat egiteko, baina hau erori egin zaio, eskuan ez zaio sartu eta behar bada konturatu da Leirerentzat hobea zela harentzat baino. Ongi sartu da, ez, azkenen oike normalen gantxoz ongi sartzen da pelota horta, baina egia da igual berak uste baino geixo erori dela, ez, goiko posturetik gantxoa erresago egiten da, ez, eta nahiko txon ikuste erori zaiola, eta azken momentu hain behian hartzekin zaioa da jokaldi egitea. Berriz ere lagunari begiratu eta benga esan, lanean ari bien bezala jarraitzeko animoak ematen eta hemen lanean jarraitu beharra dago sakeka iztoa Leire Oskozek, baina Leire Galeanok ederki eramana Naroa Agirrek ezkerret sartuko da Galeano. Oskozek sartzerik ez, aurrela dator Naroa eta luze frontitxean barrena indar handiarekin. Galeanok eraman, gainera etorri zaio Naroari, baina ezker paretatik atera du nola edoala. Eneritzek jodu eta berriz ere Naroa sartuko da zabalaldera indartxu eta hanketara. Eneritzek jaso bipauso atzera eginik, berriz ere zabalera, orain bipareta. Leire Oskozek aukera, bien tartera gaizto, lurretik bankurtuta jaso. Galeanok, zabalean beste dejada bat Leire Oskozek eta hau eramaterik ez Eneritzek. Hanka bizkorrak ditu, abiatu da eta abiatu ez ezik jaso ere egin du, baina erantzuna ez da gainean izan, ez zen bat ere erraza. Lurretik
altuera eman eta pilota gainean izatea. Ez, ongindako jokaldi izan da, ez, horrozta oztatxapa gainen utzita, Zabalen ongindako jokaldien eritze saiatu da, baina, bueno, horre pilota hortara ez da iritsi, eta esan duna, ez, atxeden aldie momentun eskatzek dauken garrantzie, oain bueno, atxeden aldik buelta bikote gorrie, bitanto egitea lortuta, eta, bueno, honeke bikote gorriri konfiantza emanen dio. 12 eta 6 eten dute, eta handik aurrerako bitanto, 7 eta 12 eta 8 eta 12 urren ez urren, Leirek eta Naroak egin dituzte, eta batzuetan hori ere badute partidek, kantxan gertatzen hori genaz gainera lan psikologikoak ere garrantzia baitauka hor garai taktiko egoki batean eteteak zer esana izan dezakelako partidaren bilakaeran. Dudik gabe ez, azkenen hortako dia atxeden aldik, fisikoki normalen ongi aguantatzen da, eta nik uste oso ongi eskatu duela eta emaitze eman diola ez. Airez eran kortabil, azkenengo bolada luze honetan ere itzarri eta orain ere gainera bota dio Leire oskozi, baina Nafarrak jasotzeko arazorik ez du izan eta berriz ere aurrelariak ikusle eta atzelariak pilota luze jarriz eta elkarri min egin nahian Zabalean dejada berriz ere Leire oskozek, beste dejada batekin erantzun dio Zabaletik txoko aldera Arrietak eta gero rindartxu zijoan Leireren pilotaka da, Zabal aldera honetan ere lehen bezala buruzain pasatzeko intentzioa izango zuen Antzu Olarrak eta gainera botata eramaterik ez du izan, Sotamano Zahal egindu bada ere Naroa pilota eramaten, 13 eta 8 berriz ere Zabaleko zuloa ederki baliatu du Leire Galeanok, min egin eta horrez gain tanto balortzen. Oso ona da, ez? Berak iten duen jokaldi hoi azkenen ohituta gaude igual ezker pareta gehiago bilatzen, baina horre ezkerrakin arki irikitzen do, eta oso zaila da, ez? Aurrelari buruz gain pasatzen do, eta atzelari zeharka etorri behar den hortan, pilota oso zaila zen, ez? Eta bikaine Leirek beste behin lortu duntantue. Eta horrez gain abiadura handian irten oizaio pilota, eta ondo kontrolatzen baldin bada, eta horri abiadura ere eranzten baldin bazaio, are zailagoak dira lanak. Hoi da. Beste tanto bat jokoan, orain ere Leirek behartu ditu lehendabizi aurkariak, eta gero eneritz aurreko kuadretan ahalegindu da Leire oskoz deseroso sentiara zedin. Galean osartu da ezkerrez, ezkerparetaren ingurura gaizto doa, baina bikain atera du bertatik eta arroparatu lauter inguruan Naroa Agirrek, ezkerrez berriz ere ezkerparetaren ingurura Leirek, hau behartuago sartu beharreko izan du, baina eraman. Hala ere berriz ere toki beretik eta makurtuta jarrera behartuan Leire Galeano, eta hau gozoagoa du behar bada ezkerrez luze. Ez Leire oskozi sartzeko aukera entzeko adinako pilotaka da baina. Benkoan Naroak ireki baina baita gehiegi ireki ere 14 eta 8. Tanto honetan behar bada Leire Galean honen azpimarratu behar da, berak nahastu baititu hasieratik aurkariak eta gero txarrak gero berak jarri diolako. Batez oso sendo, ez? Nik bikote urdine sendo ikustet, hor defentsalanen ongi dabiltze, beraiena ongiten eta utxeitek pilatu gabe, ez? Eta gorrik ez du elortzen takadatxo hortan utxegiteik zitea, ez? Guaine, Naroak hor pixko baztertu zaio, baina Zabaleragi botado, eta hor dabiltze ez, joko ona eta utxegiteik tartekatuz, baina, klaro, atzetik zoazenen, eta kada txoi nahi balin bazo, zaila izaten da, ez? Inbarra dauzkezolako azkenen gauzek ia perfecto, bikote urdina harrapatzeko. Ez baiti da eroso hori, beste partide batzuetan hobeto ikusi baititugu hasieratik sartuago. Hori da, ez? Nik uste gaur hasieratik ikusten dela zabiltzela oso gustora, eta alare, 8 eta 14 guain bederatzikoa horrezku irabota dion horrekin, arrisku ikusten zaio partiduri, ez? Gorrik berea egiten duenen badakiu zen nolako bikotea den, eta guain nik oita birabiden lan asko inbarko du bikote urdinek. Lehen da biztiko pilota erori zaio Leire Galean hori, hor eskuinera jokatu diote eta bere esku naturala eztenarekin jo behar izan du eta erori egin zaio, ez da normala hau Leirerengan, baina baten bat erortzea ere ez da harritzekoa. Hor normalen ezkerrakin jartzen da, ez? Ireki pixko bat Zabalaldera eta ezkerra erabiltzen du, eskuinekin sartzea erabaki do, baina goengoan, zaio eskun sartu. Sake arroa eta ezkerparetara bildua Leire oskozek, horren ostean berriz ere ezkerparetara, hor koxaren batean jodu eta bertan geratu da botea, aurrera etorri da Leire eta jaso, berriz ere
Bien tartera luze Oskozek eta Galeanok jaso. Ezkerrez Agirrek. Leire sartuko da berriz ere, toki berera, altuera bertsuarekin luzeago erantzun dio Naroak. Eta lehen bezala laburrago Leirek. Naroak luze. Eta laburrago Leirek, eta nik uste behar bada Leirek laburrago jotzearen arrazoia Leire Oskoz behartzea dela aurreko kuadroetan sartu behar badu. Pilota erosoa ez dezan izan lanerako. Bai, ongi Leirek gainea jokaldik ere ongi ditu ez, hor dejada txokoan iten badaki, moztu ere bai, eta ongi nazten duen pilotaria da. Naroak irutik eman egin dio, ezkerparetara bildu, baina dotore jaso du. Gainera, etorri azitzaion pilota Leire Galeanok, Oskozek aukerakoa, aire sartuko da Leire, zabalera. Leire Oskozek atzera orain, boleaz jaso Galeanok, eta Naroaren zat aukera orain ez du gozatu, frontisar dira indartxu eta hanketara. Eneritzek ezkerrez jaso, txokoan Leireren dejada. Eneritzek ireki gero bolea Naroa Agirrek eta Leire Galeanok atzera. Irutik bien tartera labur moztu du Naroak, Galeano iritsi da, Oskozek atzera berriz ere, 3 denetik jaso eta txokoan moztu Leire Galeanok, eta hau ere kanpora joan zaio Naroa Agirreri 15 eta 9, baina dira nik uste tanto honetan aldatu dela zertxo bait jokoaren dinamika, gorriek urdinak behar bada partidan lehen da biziko aldiz, deseroso sentiarazi dituztela, eta aldatzekotan bide horretatik aldatuko da partida. Bai, baina bueno, nik uste urdinen meritu ez, defentsa lan bikain erakutsi du beste behin, bik beretokin oso ongi, boleaz Leirek pilota zaiek eraman ditu, Mentzabalen Neritzek ere bai, eta bueno, bikote gorrik saiatu arren, eta horre jokaldik Leirenak leonak zien ez, tanto izateko moduko, baina defentsa oso erakusten nahi die, eta horrek, bueno, desesperazio puntu batea eraman do ez, bikote gorrie. Baina, bueno, horra aurrea joan denen Naroa bagaiegi zabaldu dolako azkenen zuloa bilatu nahi eta ezinen zabiltzenen bestek defentsa lan ona erakusten dulako, zaila izaten dare horri aurreikia. Eta orain beste pilota bat atera dute, Eneritzek eta Leirek, hemendik aurrerako tantoak pilota bestelako batekin jokatzeko eta badirudi hau arro xamarra dela. Bai, bueno, ikuste eskun sensazioak bilatu behar diela ez, eta ikusko du aber eskun nola sartzen zaio. 15 eta 9 beste tanto bat jokoan, irutik bien tartera luza jarri du Oskozek, Leire Galeanok tankera bereko pilotakada batekin erantzun dio Oskozenari, aire sartu da orain lantzekoa, eta behartuta sartu behar izan du txokotik Nereitzarri eta hor ezkerparetak ez dio dejadaz sartzeko toki nahikorik utzi, gainera etorri zaio azken unera arte itxarote harren eta azkenerako behar bezala egin ezin, jokaldia ona zateken ezkerparetan izan ez balitz. Bai, deiona zen ez, hor dejada txokoan itea osongi iten duen jokaldi, baina egia da asko baztertu zaiola ez, eta hor posture hortatik zaiezela jokaldi hori ongi ateratzea. Eta bostantora etorri dira, eta behar bada bi aukerak ikusten zaizkio partidari urdinak markagailuan joatekoa eta alde hartuta alde egitekoa, eta baita urrun ez daudelako gorriek berriz ere reakziotxoa egin eta partidan sartzeko ere. Bai, hoi da ez, arriskoa dauke guandik partiduk, eta ikusko da ze aldetara erortzen den. Beste tanto bat jokoan, Leire Oskozen sakearekin abian jarri dena. Nafarrak berak jo du, bien tartera luze, baina labur geratu zaio Leireri, alere ez du arazorik izan pilota behar bezala jotzeko, txokoan labur jokatu du Eneritzarrietak eta gero Naroa Agirrek makurtuta jaso. Ezkerrez Leire Galeanok, ireki Oskozek eta gero Zabaletik etzen batere erraza. Jokaldi egitekoa bere burua lurrera botata, baina ikusi du argi iristeko moduko pilota etorri zaiola eta hor eramateaz gainera min ere egin ziezaiekeela arerioei eta birritan pentsatu gabe dejada egin eta tanto dotorea lortu du berriz ere. Bai, bikaine, kontraerasoan lortu duen tantua ez. Egia da gantxoz oso ongi sartu dela Leire, oso ongi ireki dula pilota hori, tanto izateko modukoa zen, baina beste behin Neritzek gainera eraman bakarrik ez, dejada efektukin txokoan inez, bikaine
lortu duen tantoa. Eta gaur esango nuke beste partida batzuetan baino hobeto eta sentsazio hobeekin ikusten ari garela, Eneritz. Bai, nik ala esango nuke ez, oso sentsazio onak transmititzen, defentsa lanen oso ongi aida eta gero erasoan aukera daukenen bai bukatzen ez. Beste batzuetan lan gordeagoetan ibiltzen baita, defentsa lan zikinagoetan behar bada eta erasora ez du. Halakoetan bezain beste jotzen, baina gaurko partidaren adibidea ikusita ez dakintik emedik aurrera bestelako jarreretan jokatzen ere ez dute den hasiko. Gero baldintzatzen du ez, defentsarako zauden edo arerioak eragina izaten du askotan zure jokun, baina gaur nik uste bere maien nahi dela eta oso ongi. Leire Galeano etorri da aurrera eta honek ere zabalean dejada egin nahi izan du eta jokaldi klase berarekin erantzuna izan dio halako jokaldi bati beste halako bat eginez Leire Oskozek, baina txapara joan zaio 17 eta 10 eta behar bada ez dakit ez duten berriz ere eteteko garaia, bado azkielako apurka-apurka goita bira bidean tantoak elkarri lotuz Leire eta Eneritz markagailuan. Bai, Zabalen konfiantzakin iten duen jokaldi da askotan indo gaurkoan Zabalen dejada hori eta behartu du askotan Eneritz ez, eta oengoan txapara joan zaio ongi botatako dejada, eta 17 eta 10 momentu hontan, eta zulo politeo eta birako biden. Batzuetan haize alde ez duzunean alakoak ere gertatzen dira, atzetik doanari laguntzen diola gehiago txapak aurretik doanari baino, eta nola nahi ere aurrera jarraitu beharra dago eta alde lauren jokoa defentsan oinarritu, orain arte alako bikote bati aurre egiteko defentsa ez dinbestekoa baita, eta gero aukera duenean aurreko honetan egin duen bezala Leirek bukatzen saiatu beharko du. Bai, aurrena ere joko bolada onain daude urdinek ez, eta horrei aurreitiare ez da erresa ez, Eneritze bukatzeko dago, osongei da pilotan, eta hori da ze ongi guaine txokoan indun dejada horrekin ez. Baliabideak bestelakoak izan dira aurrekoan, goxo-goxo utzi baitu txokoan, baina honetan ere boteari itxaron ostean, txokoan doktore utzi du goxo-goxo aurrelari azkoitiarrak eta badatoz, hirugarren aldiz atxeden esetera pilotariak, baina orain badirudi partidak eratzeko ez dutela asmorik Leirek eta Naroak, zintzurra freskatzera besterik ez baita ona etorri. Ganztarra, Leire Oskoz, 18 eta 10, sakera dator Eneritz Arrieta, luze jarri du, txokoan barrena, puntari itxaron eta ongi erantzun du Naro Agirrek. Eta zuzena izan da eta gainean garbi izan da, ezkerpaleta ere libratu du. Eta beraz, ez derrez, Zabalera etorri behar orain korrika Naro Agirrek, eraman. Eta Eneritzentzat beste aukera garbi bat orain, baina azkenean botearekiko distantzia ez du ongi neurtu eta espero baino laburrago geratu zaio Oskozentzat aukera orain. Txokoan barrena indartxu eta hanketara, Galeanok jaso, Leirek sartzerik ez, Naroak moztu hau ere hanketara doa eta horre pasatzerik ez du izan Eneritzek eta azkenean ez dakit hor zer erabaki duen Uriak tantoa gorriei ematea. Bai, nik uste tanto eman diola ez, baina egi da pasatzeko bidea hundik ere zeukela ez. Igual Naroak etzun espero Eneritz bera joango zela, Leiren zain egongo zen, ezkerretik etorrikote zen, baina egi da hor Naroeotekin Eneritzentzat ezinezkoa izan dela pilota hori eramatea. Epaileak tantoa gorriei ematea erabaki du eta hemen ezin daitezke erabakiak aldatu. 11 eta 18 behar bada zeuk esan duzuna Leire Galeanoren zain egongo zen Naroa eta azkenerako konturatu denerako azkar Arrieta etorri zaio eta hor kentzeko denborarik ere ez duzu izaten bata alde batetik eta bestea bestetik baldi baduzu. Bai, etzun espero nik uste Naroak ez horreotea Eneritz hor pilota hortaio batea eta bueno. Eta beste sake baztertu bat orain eta lurretik lanean ari beharrean diardu Leire Galeanok eta alakoetan makurtuta eta lurretik aritzea ez da erraza, aurrean gero pilota garbia geratu zaio Oskozi eta dejadaren bidez
tantoa lortu du, 12 eta 18. Bai, jokaldi ona Leireren. oso tantona jokatu do Leire Oskozek, ez? Saketik mina hundi indor, ia lurretik eman behar izan do pilota, gero sake bueltan beste sake bat ematen zunez, hor beste antzeko pilota bat jarri dio Leireri, Leirek merituz enamanduna, eta gero dejada bikain batekin bukatu duna. Eta Leirek eta Eneritzek sakez bana egina dute, eta dejada zereko tanto kopuru bera dute amaitua, iruna, kor berezek eraginkor, dejadarekin bi aurrelariak. Bai, egon egiten duen jokaldi da ez, eta beraien jokaldi gustokoenetarikoa, eta nik uste gaurre plazaratzen edo kantxaratzen nahi diela. Beste sake gaizto bat, aurrekoa baino hobea behar bada eramateko Leirek. Galean osartuko da, txokoan barrena luzeago Naroa Agirrek, ezkerretz jaso eta Eneritzi sartzeko aukera kendu gainera. Antzu Olarrak. Galeano, luze. Gorputzari bide guztia eman da. Txokoaren ingurura Agirrek jaso. Galeano berriz ere, luze, kantxaren erditik orain. Lautar ingurura pilota geratu du, baina ederki atera du. Ezker paretatik Agirrek, urrundik beste dejada bat, bikaina benetan Leire Galeano Galakoak. Aipatu dugu ondo egin hori dituela, eta zeinen ederra hau ere. Bai, urruti zeonez, hor lau kuadroan zeuzken hankak, eta hor dejada ez usten harrapatutxo ez. Nik uste bikote gorrikortik dejada otako zunik ez zula espero, baina egia da lehen aipatu du ez, oso ongiten dula jokaldi hori, baliatzen dula erasora pasatzeko, eta bueno, tanto oso ona bere eskutik. 19 eta 12 markagailuan. Berriz ere, Eneritz Arri eta sakera, eta ez dakit, nahi zortu, pilota aldatu bote duten. Bai, beraiena berriz zeatea du, urdine, bai. Honek ere biztan du bezala gorriena bezain bizia, berriz ere Eneritzen eta Leireren aurrekoa den seinale. Galean osartuko da, luze ezkerrez. Naroak Kiotakada bizia, indartxu bideratua, Leirek jaso. Moztu, abiadura biziarekin, txokoko dejada Eneritzek eta hor gainera etorri zaio Leireri eta hor ezkerpareta gainera ez dio lekurik utzi, pilota altxatzeko. Bai, kontraerasoan bikain da bile ez, oso zaila da indun eitea, horra hankak erdi belauneko zeola txokoan efektu hori eman eta tanto oso ona ez, eta gaur nik esango nuke oso eraginkor da bilela erasoan, defentsan oso ongi eta utxegite oso gutxi dauzkela, eta bueno, bikote urdine bat partidu ona egiten nahi dela, eta horregatik emaitza momentu honetan 20 eta 12koa markagailu. Eta behar bada partidaren hasieran aipatu dugunaren bidetik deserosola izango dira, zapatazola guztitzera behin baino gehiagotan etorri baitira, ezetasuna izango duen seinalez, eta behar bada kanpotik erraz antzematekoa, baina izango du zertxo baita, hainbestetan etortzen ari baldin badira. Bai, zerbait bai ez, bustitzen duzunen zapatile bana horitzen da ez alera egin gustora egoten kantxan ez, baina bueno, lauentzat, beti esaten da lauentzat pilotaleku berdine dela, eta bueno, kasu honetanik esango nuke bikote urdine hauekin moldatzen nahi dela. Atzelariak lanean, eta aurrelariak ez erregin ezinik, oraingoz. Naroak jaso, orain Eneritz etorriko zaio aukera garbia, ireki, Naroa etorri da aurrera eta berak ere kontraerasoa sotamanoz, atzera Leire Oskozek, azkapzioan pilota, baina ongi jaso du. Galeanok, berriz ere frontitzartiko pilota indarrean gainera bota nahi izan dio Naroak Leireri. Oskozek labur eta Galeanok altxa. Berriz ere txokoan jokaldia Oskozek, Arrietak ireki eta eramateko denborari gaztio eman iritsi bazin bada ere horretzen bat ere erraza txokotik dinamik aldatzea gozoa sartzeko ere etzelako, baina bikain ireki du beste behin. Bai, nik uste gaur Eneritza ideal izaten protagonista ez, defentsako pilota oro erasora pasatzeko baliatzen do, tanto asko lortu ditu modu hortara eta oso eraginkor da bile gaur ez, eta nik uste, bueno, banan-bana jarritxezkela gaur ez, inditun tantoak horregatik ez, kontraerasoan batez ere maixuki erantzuten nahi da eta, bueno, bere une izaten nahi dela esan dezakegu. Irudi sorta luzea, aterako genuke, Eneritzen gaurko jokaldi guztiekin. Bat baino gehiago alako badituelako egindakoak, irekita bakarra baldin badu ere.
Azken sakea izan da, berak atera duen azken sakea eta behar bada partidako azkena ere bai. Naroak jaso, galean osartuko da ezkerrez, hoi duenez, luze. Naroak ere luzatu eta atzerako jarri. Galean okekarri eta orain eskodentzat aukera bien tartera laburrago, Leire aurrera torzedin, baina jaso eta berriz ere ohiko lekura atzera, bostetik luze. Galeanok. Agirrek jaitsi bai, baina txapazpira joan zaio, honen bestez amaitu da partida, 22 eta 12. Etzen asmo txarra, baina oso urrundik jo behar izan du. Hor jaistan hasi den hartan, Naroak. Ba, eta pixkat desesperazio puntu batekin ez, ikusi du mina hundik ez zuela iten gaurkoan, eta hor, jetxi nahizunez, indar haundikin eta txapazpira joan zaio. Azkar partida honek utzi dizkigun zenbakiak errepasatuko ditugu. Leire Oskozek galdutako 4 izan ditu eta baita egindako hainbeste ere dejada ziru eta sakez beste bat bost galdu ditu Naroak eta moztuta bat egin du. Eneritz izan da gaurkoan pilotari nabarmenena eta behar bada aurroko kodroetan saltxa gehien jarri duena ere bai, dejada ziru tanto eta sakez irekita eta airea baliatuta beste bana ere bai, bi galdutakorekin amaitu du partida eta Leireki egindako bat, txokoan luze jarritako beste bat eta beste dejada bat izan ditu egindako, orotara pilota bakarra besterik ez du galdu ezkerrez eta laster joango dira elkarrizketa esatera pilotariak, beraz zer dioten entzun dezagun, ni ere ara abiatuko naiz. Hemen ditugu bi irabazleak, neskak, partida ona jokatu duzu hasieratik. Bai, gogorra izan da partida. Hasieran nik uste dut atzetik naizela oso ondo sartu, baina gero pixkat partiduan sartuta nik uste dut asmak dula. Hasieratik kosta zaizue, pilota lekura jartzea, behar bada ezetasun apur bat ere bazuelako? Bai, berotzea sartu ganean pixkat nota du lurra pixkat labandu itxose gala eta egiz esan eskerrak pixkat urai, pixkat lortu du hainbeste zirriztatzea eta hobeto. Eta Eneritz, gaur partida borobila atera zaizu, jokaldi asko, nasi ere egin duzu jokoa eta nik uste gustura izango zarela egindako partidarekin. Bai, egiz esan aspaldiko gustona sentiuna ukantxan. Lehenengotik hori da, Leire ezateuna ezin jarri, hankak labaindu o zentzaizo raroa zan. Eta gero, bustitzen hasian, ni uste asko zobeto da egizidek bota jutan dara ondo horten direla, geixen bat, geixenak bitzet, eta oso guztua. Eta Leire Oskoz ere deseroso sentiarazti duzu, askotan? Ba, igual bai, nahiko bildurua naukean, porque Naroak asko ematetzeo gatzeak, Oskozek nahi du nahi jau ezker eskubi, ordu nahiko bildurua naukean gazteoekin, baina Leireko zondelduzio gatzin, da gero nik bukatzeko aukeriak biat. Txapelketari hasiera ona eman zen ioten beran, irabazterik etzen duten izan, baina sentsazioak ez ziren, txarrak izan, baina gaur ondo hasi zarete hasieratik eta puntua lortuta pozik izango zaretela pentsatzen dut. Bai, oso guztua. Beran, ni ustea partidu txarra etzala izan, bagarrian tantu bestaldeari utzezila oso gorra izan nuan, baina gaurko borobile. Bikote gisa funtzionatzeko ere balio izan ditu gaurko garaipenak? Bai, ez ginean askotan jokau batea. Beran igual bigarren aldixe, jokauen una da orduan. Hori aklimata horra batek. Hemendik aurrera beste partidetan pentsatu behar ez dago besterik? Bai, hemen puntu oso garesti zaudek. Dana ditu oso pareja fuertik eta tantu banamana lortu errazio. Edarto, amila eskarnesak eta zorionak berriz. Euri. Hau esek bi irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Burumakor, baina tira, hemen dira, geure galderei erantzuteko pres. Neskak ezin izan da, ez da posible izan. Ez da posible izan, ezin izan da. Ez, gaur ez dugu eguna doki, gaur egia esan desastre joka deu, ez genuen
Ni leire atzian enion minik iten, da aurrian defentsan tanak urritze zuen, da bueno, nik uste gaur ez teula bate asmo. Hasieratik deseroso sartu zarete kantxan, jarri ezin da bezala pilotalekura ohitu ezin da bezala eta gero gainetik pasa zaituztete erabat. Bueno, nik uste pelotalekua getzekala batea aitzaki, denontzat iguala zan. Geu izan geha ez dauna bate ondo irakurri partida, eta bestiak oso partida ona joka dude, ondo atakatze ziguen, gu gaur berriz erasoko indeun dana bera o kanpoa juntzaigu, eta bestia berriz gehi asmaue. Eta Leire, zeu aurreko kuadroetan askotan sartu ezin da izan zara, Eneritzek eraman duelako aurreko jokoa, gehien bat. Oida, Eneritza arrason gehitu da, eta Leire ere. Denak urritu dute, eta ez dino tanto sartu. Aurrera jarraitu beharra dago ere, ez dago besterik. Oida, hemen segitu harra da. Oida, bai. Ederki baneska kaltsa burua eta aurrengo partida arte. Hauexek bi galtzaien hitzak buru makur baina tira azkarrasko erantzun dituzte geure galderak eta lehen partidarekiko lanak amaituta bigarrenean sartuko gara jarraian, bigarrena ere maila nagusikoa izango da eta honetan beste bi bikote hon izango ditugu lanean, bigarren postuan daudenak batetik Maili Barrokal eta Amaia Arrasti hauek urdinez ariko dira eta gorriz aurre Aino Arruiza Infantek eta Oiana Orbegozok egingo diete. Bosgarren postuan daude okerretzan naiz Ainoa eta Oiana eta gaur beste puntu baten bila abiatuko dira guztiak irabazi dituztenak batetik eta bat galdu dutena bestetik besteak. Hau izango da gaurko bigarren partida, Arruiza Infante Orbegozo Barrokal Arrastia berehala kontatuko dugu Azpeititik zuzenean. Interesantea dago. Ez dago asmatzeik zen. Ez, buelta osoa, moinik ez da buelta bat berare. Pasatzen badiatu sailkapena. Bai.
Bai, ja, kanbata egiten. Bai, vale. Lehen maila hemen, Bai, ikustean abeska da, bai. Aktualizatu eta dena, Hemen gara bueltan Azpeitiko Izarraitz pilotalekutik eta hemen gara bueltan Azpeitiko Izarraitz pilotalekutik eta azkar asko sailkapena errepasatu dugu, aldaketa batzuk badirelako sailkapen buru atzokoa galduta lautik birekin Iturriaga eta Mendiburu agertuko zaizkigu. Bigarren gaurkoan hirugarrena duten Barrokal eta Arrastia bitik birekin, Arrieta eta Galeano hirugarren bitik batekin baina gora etorrita eta egoera berean beste bibikote ere, baina gaur bertan aldatuko da egoera hori. Oraintxe aipatuko dizuegun arrazoia dela medio. Laugarren Aranburu eta Mujika bitik batekin, hirutik bigarrena lortzeko aukera edo batekin geratzeko arriskua Ruiz de Infantek eta Orbegozok bosgarren postuan. Eta liderrek beste partida jokatuta, baina beraz kaskarragoarekin sailkapenaren azken postuan. Oskoz eta Agirre mikrofonoz kanpo komentatu dugu jera, egoera zertxo gaita aldatu dela eta Leire, Oskoz eta Naro Agirre beko zulora joan direla, baina hemen sailkapen ligaxa luzea da, martxor arte hau ez da bukatuko eta oraindik gora egiteko aukera badago eta kontrara goitik bera egiteko ere bai. Bai, hala da ikusten da momentu partiduro aldatzeko bidea da hola ez, eta ikusi da horra Arrieta eta Galeano, bueno, partidu bat bakarrik jokatuta zeuden eta horratzen zeuden, baina karo, gaur irabazita bestek bezalaxe puntu batekin jarri die, horre empatea haundie da ez, bikote asko daudelako puntu batekin, eta Oskoz eta Agirren kasun, bueno, beraiek laugarrena jokatu baitue, eta lauetik bakarrakin horregatik daude erratzeko postu hortan, baina ikusi da ona da asko kostatzen dela puntu bakoitzen lortzea, edozin partidutan edozinek irabazi dezakela eta hori ikusten ega txapelketan zehar ez. Eta hirugarrenetik bosgarrenerako bide horretan gaur ere aldaketak egongo dira, hirutik birekin jarriko direlako, hirutik batekin edo birekin jarriko direlako gaurkoa jokatuta, gorriz hariko diren Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo. Hori da ez, baina partidu honek ere aldaketara egingo do sailkapenen, eta ikusiko du nola gelditzen denez, baina egia dena da hori, berdintasun handia da hola kantxan, favoritoik ezin dela esan bada honik ez, azkeren dozinek irabazi dezakelako, eta, bueno, oain momentun partidu guztitan ikusten nahi zerbait da. Aztar dezagun partida, bi aurrelari sendo eta oso sakatzaile on aurreko kuadroetan, eta atzean eutsi egiten dioten beste bi atzelari. Bai, bueno, ikusko du ez, egia da Maili eta Amaia atzo jokatuk diela, horrek eragin eduki dezake ez, freskotasun hortan, Oiana eta Ainhoa bueno, fresko etorreko die eta bisitasun haundi du beraien besoitan, eta ikusiko du nola ekiten dioan partiduri, baina aldi beren bueno, atzoko partidure baliteke konfiantza haundi eman izana bikote urdinei, orduan ikusiko du ez, gaurkoan ze gertatzen den. Gorputzez eta eskuetatik ongi zirela aitortu ziguten atzo Mailik eta Amaiak, eta beraz izan dezakete akaso atzokoaren nekea, baina eskuak hainbeste ezpazituzten minberatu ondo izango diren seinale, bihar bihar beste partida hor bat Azpeitin eta hemen aurrera jarraitu beharra dago, baina loak hartu gabe. Ba, hori da, ez, partidu guztik garrantzitsuk, baten irabazten ez duzun puntu eurrengoan behar duzulako, eta hemen puntu guztik daukea bere balioa, ez. Eta atzo ere kantxan izan da nik uste jakingo zenuela. Bikote gisa beran bezala ondo funtzionatu zutela berriz ere.
Bai, Jakiteaz gainera sufritu ere egingo zenuen aurreko kuadro horietan. bai, ala da ez, ongi uztartutako bikotea da, sendoa, defentsa honekoa, eta momentuz ongi die txapelketan, eta ikusi da ez, bi jokatu dituela eta biek irabazi, eta bueno, ikusko du gaur zer gertatzen den. Bigarrena helburu batzuek, hirugarrena beste, hortxe dira kantxaren erdian, Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo eta urdinez Maili Barrokal eta Amaia Arrastia, erdian Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria epailea dutela, eskua luzatu die Laurei, Leon Castilloa jaurti du gora eta kolore gorri agertu duenez, Maili eta Amaia elkarrekin solastatzera eta kontzentratzera eta sakerako pilota bila. Saskira Ainhoa eta Oiana eta harri-harri egin zait. Txapak kolore gorri agertu orduko Mailik egin duen keinua, bera begira serio eta zuzenean Amaiarekin hitz egitera nabari da, hau txapelketa dela eta ez dela bestelako lehiaz kanpoko partida bat. Bai, azkenen tentsioa beti dago ez, puntu pilatu nahi die, ongi jokatu eta, bueno, alba da bintzat irabazi, eta gaur hortatako die noski lau pilotarik. Kantxatik kanpora gero badira lagunak, baina kantxaren barruan 22. bitarte aldageletara joan arte behintzat ez dut uste, hor laguntasunik izango denik, Amaia Arrastiak pasadio pilota Ainhoa Ruiz de Infanteri eta badator Bizkaitarra sake ateratzera. Eragin dio punpa pilotari eta hasi da gaurko bigarren partida, sake gaiztoa, 6tik kolpea tira bai, baina jasotzerik ez Amaia Arrastiak, bat eta utxkorriak aurretik, sake arietekin ateratzen hasi zaio. Hasieratik Ainhoa. Ba, ikusko du ez, Ainhoa badakiu sake ona daukela eta mina indezake ez, atzu igual hortxe ontzen, bueno, Amaiak utxune hundina edo horre erakutsizunez, sake eramaten etzen hain finibili atzokoan hori beti burun gelditzen dare ez, sake restoan nola ibiltzen zan eta gaur gaina, bueno, guainik esakatzaile hobea dauke aurren ez, Ainhoa badakiu ikaragarri sakatzen dula eta hor baliteke gaurkoan lanak izatea ez. Zu ere etzara, badazpadako sakatzailea. Bueno, tarteka ateatzen da baten bat ez, baina egia da Ainhoak beste abiadura bat eta oso atzen jartzen dula eta sakatzaile oso ona dela ez. Bigarren tanto jokoan, lehen da biziko aldiz oraintxe sartu da Oiana, bisakei aurrena Ainhoak ateratako hori eta gero Oianarenari erantzun die Amaiak eta piloteoan hemendik aurrera kaso gusturago sentitu ahal izango du berak. Erdiko pilota, frontis erdiko pilota luze, irutarditik ezker paretara. Oianak jaso, baina ezin Mailiri sartzeko aukerak kendu, bien tartera luze. Oianak makurtu behar izan du, baina arazo hori gabe ekarri. Mailik jaitsi, indartsu joan da eta azkenean ikuste botera ezin izan dela. Ainhoa jarri eta horrek eragin diola. Jokaldia ez eramatea prest baitzegoen eta abiatu baita. Jokaldia sumatu orduko, baina hor botea izan da behar bada. Aldagai ankerra. Bai, horre oso ongiten duen jokaldi da, atzore askotan intzun eta pilota honekin berezik eraginkorra den jokaldi da, horre hola mozten denen oso bera egiten du botea, ia bote txiki egiten dut ia altxatzeko oso zaiden pilota gelditzen da, eta nik uste Ainhoa hori gertatu zaiola ez, gora goitxo egiten zula bote hori, eta hain txiki egin da, zaila da ez, oso ongi sartu haraukezo eskue pilotaik eramateko. Eta elkarrizketetan aipatu digu Eneritzarri eta hasieran berotzera atera orduko nabaritu dute etzegoela jokatzeko baldintzarik onenetan pilotalekua eta irristakortasuna izan bazuela eta behar bada koxkaren bat ere baduela kontuan hartuta minik gehien pilota zabaleratuta bipareta erabilita edo hala egin daiteke. Bai, hor zabalen mine inditeke eta hor txokoan ikusi da ez, ongi jemalin bada pilota erortzen dela eta hori baliatzeko horrengo die Maili eta Ainhoa bera. Banako berdinketa utziko duen tantoa, partidako 3. jokoan, luze atzelariek darabilte pilota, Mailik sartu ezin, ezker eskuarekin keinua egin eta atzeratzea eskatu Amaiari, labur geratu zaio Oianari baina gaizto doa, Mailik jaso eta pilota Ainhoari buruz egin pasa, berriz ere lehengo antzeko jokaldia moztuta Amaiak eta bigarrena lortu dute Mailik eta biek,
Atzo ezken nuen ala jaisten ikusi, baina jaisten badakiela oraintxe erakutsi du. Arrastiak. Bai, eta atzorenik ikusi zen ez, eskuinekin gaina asko luzatzen ikusi nunik atzo, hor batzutan babera ibili zen aneri bizkarra erakusten eta esku gozoa dela ere erakutsi ez, eta eskubikin lan hona egiten du. Eta bere leire galean oren ezaugarrien antzekoa, ia pilota gehienak eramaten dituena, pilotari sendoa beraz, eta atzean atzelari aurkaria, ematera baino gehiago lana egitera, lan egina aztera behartzen duena, beti bat gehiago joaraztera. Bai, eta horregatik bikote oso sendo osatzen du ez, Mailire hor aurren oso azkar mugitzen dena, sendotasun handi erakusten duna, eta atzetik gaina hola laguntzen badio Amaiak, ikusten da, zergatik ez, bi partidu jokatuta oso ongi jokatuta, bi garaipen dituen, eta gaur ongi hasiera ona eman dio. Eta orain bien tartera altuera handiagoarekin, bideratu du Maiek, baina azkenean txostaren bila joanik txosta egin dio, pilota gainoari eta jasotzerik ez du izan, eta beste tanto bat urdinentzat, sake hau ere ez da eramateko gozoa izan, eta 3-tik 4 egin dute, eta purka zabaldu dute, aldetxoa markagailuan. Ainoan sakez hitzein du, baina Mailinare zatzen gelditzen, ez? Mina hundi egiten du saketik, oso ongi sakatzen du, ezkerparetan bikain sartzen duen pilotari da, igual ez hain luze, baina azpi-azpitik sakatzen du, eta atzelarintzat oso zaiek diolako pilotak eramateko. 4 markagailuan, eta orain laburrago, baina abiadura handian hau ere Oianak jaso eta zertxo bait baztertu Amaiari, eta gero Ainoak ere mozten badaki eta handik min egin daitekeela, nik uste aurkariek ikusita jakinaren gainean izango zela. 2 eta 4 eta orain beste pilota baten bila joan dira zuzenean Jon Uriaren saskira. Bai, lehen tanto induenen atea du ez, beste pilota bat, goengoan pilota horren bile joan die, eta ikusiko du, saketik saiatuko da batez emine egiten. Sakez, hasieran bat sartu dio Amaiari, eta behar bada burulanaren kontuei dagokienez, behar bada psikologikoki hortik haustea eta hortik burumakur sentiaraztea izango da, Ainoaren sakeen helburua, eta alduenean Oianak ere arrotu dezala pilota eta luza ibil dezala atzeko kuadroetan. Mailiri ez dakion aukerarik etorri. Bai, baina oso sake hona izan da eta merituzkoa egin duen restue. Baina Mailik aukera ikusi orduko, beldurri gabe jotzen du erasora, lehendabizi labur moztu Ainoa behartzeko, eta gero berriz ere dejadaren bidez, horretan ere aurkariak behartu, eta zehaztasunaren bidetik tantoa lortu, beste tanto hon bat, 5 eta 2. Dai, bi badauzke horrola, tanto hain da edo erdi galduta ez, nik uste Ainoak eramateko pilota zela, hor ongi atera zaiolako ezkerparetetik, baina golpea ez zela behar den momentun botatzen ari, eta horregatik ez, alde indiola txapazpira. Eta berriz ere, gorrien pilota saskira joan da, eta urdinena, etorri kantxara. Badator Maili sake ateratzera, hau ere gaizto eta ezkerpareta bilatu nahian, txosteztu jo, baina erdira azkar etorri da, Oianak jaso eta gero Mailik atzera. Frontik sartitik Oianak altuera eman eta luze, atzean pilota ipini eta baita gero Amaiaren erantzuna ere. Urrundik sartuko da Maili, luze atzera aurrean erasorako pilota egokirik ez zaio geratu, eta orain hasi da aurreko kuadroetan jokoan hasten, bien tartera aurreko baino luzeago jarri du, baina lehengoak eman dion emaitza berbera jaso dute orain ere, Barrokalek eta Arrastiak jokaldi horren bidez, tanto eurena izan baita 6 eta 2. Ba, eta beste ezaugarri bat badabikote urdinena, pilota oso ongi baztertzen duela, ez? Bai Mailik, bai Amaiak ere pilota ezkerpareten sartzen du, eta hor beti lanak asko zailtzen dira, atzore ezkerrez lanitia asko behartu ziuten, eta hasiera hontan ere ikusten da, ez? Abiadura handian joango zitzaioken pilota Oianari bote egiten utzi baliote, baina pilota txarrak entzearen airez moztu du, sotamanoz moztu nahi izan du. Pilotak zekarkeen egaldia, Ainoa Ruiz de Infantek, baina
lurrera joan zaio zuzenean, hor abiadura ere bazeraman eta alakoak gozo jotzea eta kontrolatzea ez dira errazak. Ez dira kontrolatzeko errazak. Ez, sotamano zorri indarrakin gaina, maik sake indarrakin ikendo ez, orduan horre sotamanoakin behintzat gerrilan handien beharra dago pilota hori gainen jartzeko eta bestela oso zuzen jotzen badozo txapazpira joaten da. Eta gero bestela ere gainera bideratu zion, Aino hori gainetik ere gozo betzezan jo. Beste tanto bat jokoan, 7 eta 2, pilotoa berriz ere. Arrastia sartuko da 3 erditik atzera luze. Ezkerpa eta bilatu nahian. Oiana kantxaren erdira. Bien tartera dilindan zijoakena Maik. Ainoak airez erantzun dio, berriz ere bien tartera laburrago. Ainoak ireki, Maik bildu eta gaizto moztu. Txokoan Ainoak berak ere eta tanto rabiatu da Amaia, baina garaiz eta ondo iristeko denborarik ez dio eman, eta kasu honetan erabakigarri Ainoaren jokoa gertatu da. Bai, ongi moitu do kasu honetan pilota ez, bisi bilido, eta gero bukaeran indun dejada horrekin, oso jokaldi doie izan da, eta Amaia naiz eta ongi joan den eta hortzen, onera ematek ez du izan ez. Eta atzera ere pilota aldaketa, eta nik uste berria dela, adierazi diela aurkariei Ainoa Ruiz da Infantek, berria, entzun baitiot, azpain irakurketa ondo egin baldin badu behintzat, beraz, beste tasun batzuk dituen pilota baten bila joango zen saskira, seguru asko Ainoa, sakeari etekin ateratzeko behar bada biztitxo baten alde, egingo zuten orain. Bai, alaxe da ez, azkenen badaki abiadurakin eta gorputzea sakatuz minein dezakela, oin sake hona izan da, baina Amaia errestoa momentuz ongi moldatzen nahi da. Hanketara jokatu dio sake bueltan Mairi eta gero arazer egin duen. Makurtu eta okerroker egin da ia lurretik, motibolea hor ahal izan duen moduan jodu, gainera etorri baizaio baina botea ezpaitio bat ere ona egin eta defentsarako zirudien pilota erasorako bihurtu du eta erasokoa tanto. Bikaina izan da. Bai, oso na ez, hor jokaldiet, zaie bezain ona ez, horre azpi-azpitik botiboleaz gutxitan sartzen ikusiko du, baina guengoan bikaina atera zaio. Ez zen erraza, altxatzeko, baina altxatzearekin bakarrik. Ez zaio, aski begitan du eta erasora ederto batean jo du. 4 eta 7 berriz ere sakera, Ainoa bera, erdikoa, baina gaizko doana ezkerpaletaren ingurura, 7tik bikain eramana. Amaia Arrastiak beste sake bat atzera laburragoa, baina osteterditik Amaiak jaso eta Ainoak aukera garbia du orain eskura, moztu, Maik ezkerrez altxa, Oiana etorri da aurrera eta atzeratu frontik sartitik gainera Zedorriona kendu du, gainetik Amaiak eta gero Oianak hori ere ekarri, Maik jaitsi gainera Zedorrion Oianari, baina azpeitiarrak ere jaso, beste sake bat, sotamanoz eutxi, baina aukera garbi Amairentzat, txokoan deja da, horrazkenean frontisak eta ezkerparetak bat egiten duten gunean jo du, baina zabalera irten bada ere pilota garbia geratu zaio hor min egiteko Ainoari, eta nik uste eginkizun horietan ahal egin du dela jokaldia egiten, deja da egiten, baina goraxego behar zuen, txapara joan zaio eta. Hor dabil okerren ez, ezkerrakin azpitik sartzen nahi den pilota hoitan, ezin, golpe hori ezin uztartuz eta 3 bat joan zaizki hor Gixaberen txapazpira. Atera du Maili Barrokalek erdiko sakea, baina ezin eraman, abiadura bazeraman eta halakoak beti ez dira errazenak eramateko. Ez, azpitik sakatzen dulako ez, eta horre botera ongi jarri beharra dau, gerri ere ongi sartu hartzaio, bestela eramateko zaie gelditzen delako. Eta berriz ere, esango nuke urdinena dela pilota, lehen urdinak atera dutena. Bai, bakoitze bere pilotakin dabile, erosogo dabile eta gustora ez, egia esan bakoitze bere pilotakin. 9 eta 4, sakera etorri da Maia, hore gaiztoa, Oianak jaso. Maili sartuko da, bien tartera jaitsi. Oianak jaso eta atzeratu. Nengoan berak jo du eta atzera bidalei gainera. Ainoak bien tartera jaitsi, aurrera etorri da Maia eta jaso nahi izan du, baina
Indar apur baten faltan geratu da pilota hori, txapa gainean izan zedin, hor gainera etorri zaio eta jo du, baina hor gainera etorritakoak ondo jotzea ez da beti, lan erosoa. Ez gorputza etorri zaiolako, ez? Hor bera presteone pilota hori aurre jotzeko eta Ainoak eman dion abiadurakin azken momentun tira indo pilota horrek eta ongi errapatu dio horrez, zankata jokatuz. Eta indar apur baten faltan geratu da, 5 eta 9. Sakera berriz ere, Ainoa Ruiz de Infante. Atera du sakea. Amaiak jaso, Ainoa sartuko da, gaiztotu egin zaio azkenean. Baina ekarri eta Amaiek aukera garbia, zabalean zegoen zuloa, ederki baliatu du. Bertara egindako dejada baten bidez, 10 eta 5. Dotore irakurri du zuloa. Bai, eta olain beharra zeon ez, Oiana Ernezeon hor zabalera joateko osongi iristen da gaina pilota hoita, baina jokaldie bikaina izan da Mailina ez, osongindako jokaldie, eta bueno, konfiantzakin berriz bikote urdine, 10 eta 5 aurretik jarrita. Iñako doiak, zehatzak egin hori ditu eta hau ere izan da. Ez da ugarri horietako zenbait zituena, doi egindakoa. Eta benetan ederra eta sake hau eraman gabe utzi du Oianak. Erretira etorri da pilota, baina beti txosta jotzen bada, ez da, txosta jotzen ez duenean bezala ateratzen eta lakoetan beti, ez da, erraza gertatzen ondo eramatea. Ez zun horri txeiten zehonez, pilota hori beste modu batea eramateko eta gero txosta indionen, bueno, ezberdin atea zaio eta ez uste txikina nahikoa izaten da batzutan ez, ongi ez emateko. Eta nik uste momentu honen eskatutako atxeden aldi egoen Gorrin eskutik. Lanerdietara iritsi dira, Maili eta Amaia, eta hau lehendabiziko partida bezala azkardoa. Bai, konfiantzakin ikusten nik bikote urdine, bere onginez, nik uste, jokatu dituen aurreko bi partidure konfiantza eman dioala, badakiela ongi diela pilotan eta sendotasun handierak uste nahi diela. Eta bikote gorri duda gehiokin ikustet ez, Ainoak bai, tartekatu ditu hor ongindako tanto batzuk, baina gero konfiantza handi gabe defentsa lanen, eta Oiana berdintxo esango nuke ez, sakerrestoan zailtasun batzukin, eta egia da bikote urdine irabazteko hautsi gutxi egin beharra daola, eta sendotasun hori erakutsi ez. Eta azken tantoetan behar bada Ainoa sartu ezin da, Mailiren jokaldi olde horrengatik. Bai, azkenen ez da erresa Mailik ritmo handia sartzen do, atzeature ongiten do, eta ez izo normalen oko zuloko pilota ikusten ez. 11 eta 5, partidaren bigarren erdia dute aurretik. Amaiak eta Mailik, lan erdietara iritsi behar lehendabizi Ainoak eta Oianak, eta handik aurrerakoak egin behar gero, bigarren erdiarekiko lanak egin behar. Hortik aurrera. Atera duzakea, Maili Barrogalek aizto doa, eta pilota ukitzerik ere ez du izan. Oianak, 12 eta 5, beste sake ez dital bat. Egoengo osona, hori erantzuteko oso zaie zen. Nik hau oso sake honet ontzat hartuko nukela. Eta gaina dauken sake motagatik aurrelarintzat ere oso zaie da launtzea, ez? Azpi-azpitik egiten dulako, hor zintzak hasi ez boleaz ez sotamanoz laundu zintza sartu, eta pixkat atzelari menpe gelditzen za, ez? Eta sake oso bortitze dauke. Baina alakoetan lehen ere Ainoa saiatu da, bat eramaten gainera etorri zaio, azpitik ateratzeak ere horixe dauka, abiadura berez badaramala, eman nahi izan gabe ere, eta alakoa beti dira zaiago, eta gainera datozkitunak, are zaiago oraindik. Bai, ongiten duen jokaldi da, eta horre beti jartzen ditu arerioak zaitasunen. Aukera bat Mailirentzat aztertu zaio, eta ez egin nahi besteko mina egin, eta gero bien tartera bideratu dute, eta hor elkar ez dute ondo ulertu. Bi urdinek, 6 eta 12, eta orain saketik min egin behar Ainoak. Bai, hor aurren uzten bazaio Ainoari ere arriskutsu da, badaki osongi bukatzen pilota, eta baina atera zaio ez. Eta berriz ere, Gorrien pilota kantxara, honekin dabiltza eroso batzuk, sake ateratzera doan bikotea eta bere laguna, eta eserosoago. Behar bada, gaizki espaldin badira ari ere, aurkariak, Maili eta Amaia, sake ateratzera dator Ainoa, eragin dio punta pilotari,
Eta atera du sakea. Arrastiak jaso, gaiztotu egin zaio azkenean Oianari, baina atera du. Zabaletik bien tartera dilindan jarri Magik, Ainoak ireki, aurrera xeagotik jokatu behar eta eramatea besterik. Ezin izan du egin hor Magik eta gero Amaiak atzera. Oianak jaso eta atzeratu. Luze, Amaiak berak ere. Orbegozok ere bai, tankera bereko pilotaka da. Arrastiak jaso. Ruizte Infantek atzera. Arrastiak hau ere ekarri. Beste pilota txar bat. Baina honetan eta mateaz gainera astindu ere egin du. Luze. Magik ezin sartu. Amaiak hau ere ekarri. Beste bat. Baina orain laguntza emango dio aurrelariak atzelariari. Luze jarri du. Ezkerreratu gainera. Oianak altxa eta Magik jaitsi bai, baina gehiegi jaitsi du behar baino gehiago. Bai, osongi laguntzen da horrez, lau kuadro terdira ateraz atzelari pixkat arnasa emanez, eta goengoa, bueno, defentsan zebiltzen ez, eta defentsa hortatik erasora pasan nahi izan do pilota jetxiz, baina goengoan aurrekoan ez bezala, ez zaio atera. 7 eta 12 hauxe izan du Magik galdutako estrainako pilota, baina ez tabiltza gaizki eta lana ondo egiten ari dira. Bai, nik baina arte aipagarri iruditzen zaitena Amaian lana da ez, sake errestoan ongi, oso sendore pilota, tortzaizkion pilota guztik eramanez, eta nik uste, lan oso nahi dela horratzeko kuadrotan. Bai, hor zaiezen ez, ezkerrez eta sotamanoz hor azpitik sakatu du Ainoak eta hori eramatea oso zaiezen. Ez egin duen bigarrena Ainoak bat ezkerparetan izatu du oso gaizto eta hau gainera bideratua azpitik, hau ere azpitik aterea, baina jasoa Magik aukerako atzera hor gerri-gerrian jo du eta atzeraka etorri behar izan du korrika Oianak, baina moldatu da eramateko. Nola nahi ere ez du eskuan behar bezala sartu Magik egin duen keinuagatik, oraingoan jaitsi eta abiadura eman, gainean da Ainoaren pilota ere, txokoan dejada ona Magik, bipareta Ainoak, baina txapan izan da guk ez dugu ez errentzun, baina gainean ez dela izan adierazi du Jon Uria epaileak, eta beste tanto bat urdinentzat, 13 eta 8 beraz markagailuan. Bai, txapa jotzeko bat abestekin ibili diez, jokaldit doi inez, eta azkenekoan berriz Ainoak eramate bakarrik ez da joan ez, berriz erasora pasan naizun bipareta on batekin, eta oraingoan txapara joan zaio. Eta askotan aipatu hori dugu, Ainoak joko oldarkorrori, erasokorrori baduela izatez, eta halakoetan beti dela txapa jotzeko arrisku handiagoa. Bai, azkenen jokaldiko oso doi iten ditu normalen, hil edo bizi eta osongi ateratzen zaizkionak, eraman ezinek zaten dira askotan, baina beste batzutan, txapa ingurun ibiltzeko hori dauke ez, batzutan ere txapak bere lana egiten dula. Eta gaurko 6. sartu dio, sakez Oianari eta ez da gehi, 14 eta 8 dira markagailuan, berriz ere apargainean dabilen surflariaren antzera hartu dute, olatutxoa Magik eta Amaiak eta ez dakit ezatu duten garaiuna partida eten eta sentsazioak oztarazten ahalegintzekoa Ainoak eta Oianak. Bai, batez esaketik iten nahi da mine ez, zuzenen ez bada bigarpietak adare osongi gelditzen zaio eta hor lanak indabil bikote gorrie. Magik jaitsi, Ainoak ekarri eta gero Amaiak jaso. Ainoak zabalera bien tartera, baina komunikazioak oraingoan ez die utxegin. Urdinei bipareta asko zabaleratu hori da eta bilindania zabalera atera da. Bipareta hori eta beste aukera garbi bat, Ainoarentzat. Frontitxar dira bizi eta indarrean hanketara jokatu gainera, jaso eskuinez Amaia arrastiak. Oianak atzera, bostetik ezkerrez pilota behartua eraman eta Ruiz da Infanteri sartzeko aukera kendu gainera. Amaiak berriz ere bien tartera gaizto Oianak, Amaiak altxa.
Bien tartera luze eta indartsu doana, Ainoak jaso egin du, doi izan bada ere Amaiak berriz ere aurrean jokoan hastu nahi, Maili behartuta. Ainoak bien tartera luze orain, Oiana Orbegozo, Karrastiek jaso, berriz ere laburrantxean moztu Ainoak, eta hau ez da iritsi, txapan izan bide baita, 9 eta 14, tanto gaizto hau ere aurreko zeinatzeko txapa gertu izan baitute laurek ere. Bai, eta defentsa lan honena izenez, bikote urtina Amaia bereziki hemen atzealdetik dena eramaten, baina, bueno, bikote gorrik azkenen lortu du defentsa lan hori zulatzea. Eta nik uste atzo ere aipatu genuen behar badazuen gida horria Amaia kargatzea izango zela eta gaur ere nik uste gazteena sentitu nahiko dutela Deserosoen eta ari jarri nahiko diotela lanik handiena. Bai, baina hu aida kasi hobekin ez, nik uste txapelketa hasiera honetan harritzeko modu nahi dela ez, lehen aukeran ez, binakako txapelketa nagusi bat lehen aukeran olako maila ematen eta atzetik oso sendotasun handi erakusten eta momentu zatzen arrakala gutxi dago. Lehen partidan bere lan aipatu genuen eta ez arrazoirik gabe atzo ere bere ibili zen sendoen eta nik uste desaktibatu jokotik ere Zuark desaktibatu zintuela arrotzearen poderioz eta gaur ere defentsalan handia egitera behartzen ari dira aurkariak, baina gehienak jaso ditu, bakarra utzi gaitu, eraman barik. Hori da ez, eta gero pilota astintzeko aukera daukenen ongi arrotzen do, eta bueno, ezaugarri osonak dauzke egies. Oiana sartuko da orain, arka eskatu dio Ainoari eta Dotore aprobetxatu, atze aldera bideratzeko gainera zetorkion, baina 5 eskuinez jaso Amaia Arrastiak bien tartera bizi, lauterdiraino joan behar izan du Mailik aurrez egin duen legez, bien tartera laburrago orain, biterditik Mailik gainera zetorkiona atera egin du eskumaz, gero berriz ere bien tartera eta indartsu hanketara jokatuta Oianak, Amaiak jaso, bien tartera laburrago orain, Maili sartu da, baina altxatzerik ez eta hor nik uste txosta jostean zabaleratzeak egin diola Mailiri aukera txarra hor zehazki zer egin jakinbarik geratu baita. Duda pixkate bai nik uste ez Amaiare hortzeuken zain eta duda pixkoat indun hortan pilotak bere bidea indo eta ez dio besoa behar bezala sartu ez, pilotari eramateko eta guain gorrik nik uste pixka konfiantza gehixo hartuta bere jokoa hobekiten, abiadura horrekin mine egiten, gehiotan nahi dien nagusitzen, nik uste bai badiatzen bai aurren eta bueno, arrisku ikusten zaio partiduri ez. 10 eta 14 lehen aipatu dugu, 14 eta 8 zioa zela behar bada eteteko garaia bazutela, baina 14 eta 8kotik 10 eta 14kora etorri dira, azkar asko 3 tanto eginda Ainoa eta Oiana eta partida ezatea erabaki dute Mailik eta Amaiak. Bai, nik ikuste beraiek sentsazio hori baduelako ez, atzetik heldu diela, indartsu dauden sensazio horrekin, gauzeko bekixio inez eta bueno, naiz eta lautantoko aldea hon markagailu, bueno, une kritikoa ere bada ez, 22ko bideo hortan, bueno, utzi bertzaiolako alde txorrei irabazteko bideo hortan. Eta berriz ere taktikaren garrantzia aipatuko dugu, tena garai honean egina izan baita. Bai, dudik gabe ez, ongi manejatzen nahi dien gauzua da ez, horixe, taktikoki atxeden aldioik eskatzea. Ainoa dator sakera, atxeden alditik laurak zutitu eta gero, atera du sakea luze. Zazpitik kolpea tira bai, baina jasotzerik ez, hau ere sake gaiztoa izan da oso. Bai, olakon bat eramaten ikusi du ez, baina guain indun sakea oso ona izan da, oso atzen jarri dut ezkerparetan erabat itxatxitako sakea eta guaingoan zuzenen lortu duna. Hala egintako 3. badu, Ainoa Ruiz Infantek eta horrez gain beste bina ere egin ditu, moztuta eta dejadaren bidez eta beste bat pientartea jota ere bai. Galdutako pilota bi besterik ez du, eta zenbaki onak dira horiek, badakigu berez badela, jokoan sartzekoa eta aurrean aurkariak asko behartzekoa, baina gaur lan ona egiten ari da, alderdi guztiei dagokienez bereziki eta bigarren erdi honetan esnatu dela ematen du. Bai, konfiantza pixka gehiokin ikusten da ez, eta guain sakekin asmatzen badota bigarren pilotakadan bereziki minin zalea da, eta oso iriki ikusten da partidue. Eta hor, sake bueltan aukera izateak ere sakeak eman ohidu batzuetan, gaiztotzeak eta aurkariak
behartu antzean eramateak eta halako batzuk etorri zaizkio, kasu honetan tantoa hirugarren pilotakadatik bukatzerik izan ez badu ere, gero Maili bien tartera bideratzeko moduko pilotak eratu zaio eta Bergararra ere ez da barkatzekoa, 15 eta 14, 15 eta 11 barka eta beste tanto bat, urdinentzat eta orain arnasa pixka bat ere bai behar baitzuten. Bai, ongi etorreko zaioa ez, batez konfiantzarako eta hor markagailun beste aldetxorrei, lautantoko aldetxorrei eusteko. 15 eta 11 markagailuan lautantokoa da markagailua erakusten ari zaigun aldea, zuloa eta beti hobe alde edukitzea kontra edukitzea baino laburra atera du baina pasa du antza denez hiruko arrastoa gainera azpitik moztutako pilota Mailik, gero beste sake bat eta aurretik atzera etorri behar 5 eta erdi ingururaino Oianak kolpea tira bai, pilota jo ere bai, baina gainean izan ez 16 eta 11 txapa hotxantzun baituko. Ba, izan zenez, atzaka hemen torrita pilotori eramatea, ongi sartu dio eskue, baino indar pixkoa faltazunez gutxi, txapara joan zaiolako, baino apur hori nahikoa izan da ez, falta izan duen apur hori bat txapara joateko. Eta purka badoaz, diferentzia areagotzen Maili eta Amaia joko ona egitearen eta sentsazio onak berrestearen poderioz markagailuan berriz ere sakera dator. Maili berrokalsake gaizto jarri du, hau ere ezin eraman Oiana Orbegozok, oso sakatzaile onak dira bi aurrelariak eta horretan fin dabiltza benetan, nola bata ala bestea. Bai, baina errestoan ikuste Amaia bera hobekia dela ez, Oianari horreko usteiten zaio botera jartzea, Mailin sake hortara, eta gaur horrek lanak dauzke ez, eta saketik zuzenen gaina lortzen duzunen, markagailun zulo azkar irekitzen da, eta hori baina seitantoko alde hori ez, eta nik uste bide hortatik dijoala pixkoat. Jokoan ez hainbesteko aldean hori, baina sake errestoan nik uste hor ongi asmatzen nahi dela Maili. Atzo ere aipatu zigun Oianak herrian jokatzea ez dela bere gustukoa, ez dituela pilotalekunen ezagugarriak maite eta behar bada horregatik ere izan daiteke sakeak hemen baztertzen bada eta pilotari eman egiten baldin bazaio aukera badago min egiteko eta atzelari aurkariari batez ere lan handiago emateko. Bai, eta gero herrikin jokatzek esaten duna ez, gustokoa da zaleak eta etxekoak dielako eta animoak badituzulako, baina aldi beren ongi nahi izate horrek askotan presioa sortzen du zure burungan eta ez da erresa izaten kudeatzen. Aurreko kuadroetan jokoa bien tartera luze Ainoak, Mailik sartzeko aukerarik izan ez zezan eta Amaiak sartzeko. Horrengoan berak ireki du, Mailik bildu eta jokaldia gainera eraman Ainoa Ruiz Infantek etzen bat ere erraza, Bipar eta Amaiak asko zabaleratu hori da eta orain ere zabaleratu eginda biztiki pilota eta gero kontrakantxara iritsi da pilotara, kontrakantxako pilotara iritsi da Oiana eramatearekin bakarrik ez da konforme geratu, gaizto jarri du eta gaiztotzeak tantoa eman dio bikote gorriari 12 eta 17 beraz. Bai, hor Amaia ausartu da ez, hor aurretik atzea bota ezkibiak tanto zeuken Oianak hoxe ez, aurreko joko hori kurritzealdea aurrea pausa emana zeukelako, ongi botatuako Bipareta izan da, baina Oiana oso arne onda eta kontraerasoan tantona. Eta beste sake baterako prest Ainoa Ruiz Infante bostekoa da zuloa, baina lehen ere gainera etorri zaizkie konturatzerako. Berriz ere hor txokoan luze utzi du, laburrago eraman baina aurkaria behartu nahi, pauso bi atzera egin behar izan baititu Ainoak pilota jotzeko eta orain urdinak dabiltza behar bada kantonetan joko erakusten ari zaigunari begira erosoago lanean lauterditik bildu eta atzeratu Mailik aurrea zen liber zegoen zuloa eta hortik ez dio lekurik utzi nahi izan Ainoari pilota gozoa gera zekiokeela iritzi eta orain bera sartuko da gainera berriz ere luze txokoan barren abien tartera jaso Oianak eta pilota zertxo bait zabalaldera eroan ere bai. Bolea Ainoak oraingoan aukerakoa izango du Mailik, azkenean zertxo bait etorri zaio gainera, azkarparetak behartuta edo eta ondo jotzeko erasorako moduko pilotarik ez du izan horreskura
Atzera berriz ere hirutarditik sartuko da jaisten hasi bai, baina txapara joan zaio azkenean, etzen aukera txarra, baina ez izan du horrek gainean izan. Bai, ongi egiten duen jokaldi eta askotan ikusten diuna ez, baina egia da ba, berak uste baino gehiago etxi dela pilota hori, eta eskunein ongi sartzekin, ba, bueno, txapara joan zaio. 13 eta 17 berriz ere, lehen gora ekarri dute diferentzia lau tantora, lehen laura izan dira, eta gero irura ere bai, 11 eta 14ko markagailua izan dugunean, sake gaizto hau ere, Amaiak jaso, eta orain aukerako, sake bueltan, Ainoak hor bien tartera luza jarri du, baina Ernez egoen aurre aldera bideratu baitu jokoa. Ernez egoen Barrokal, Arrastiak atzera orain. Eskuinez, labur jokatu du Oianak, Maik atzera eta ezker paretara gainera eraman. Azpeitiarrak, Maik beste sake bat gibelera, hau ere ongi ekarria. Maik moztu, aurrera etorri da erabakimenez Ainoa eta gero Unpagoran alizan duen moduan jo behar izan du. Maik, beste pilota txar bat, Oianak moztutakoa. Oraingoan Arrastiari sakea, Ainoak, hau ekarri. Arellanoarrak labur geratu zaio pilota Oianari, baina moldatu da. Maik, ez du eskuan behar bezala sartu, Zabalera. Ainoak, baina txapan izan da, etzen aukera txarra, Zabala zegoelako zerbait egotekotan libreen, baina indartxu bideratu du eta azkenean txapara joan zaio. 18-13. Bai, ongindako jokaldi da ez, ongiten duna eta onginda zeon, baina bueno, batzutan ba, hoxe gertatzen da ez. Goien izan beharren txapan izatea, bi badauzke txapan jota eta hortxealdea ez, goien izatetik txapan izate hori, ba, urdinentzat arnasgune eta gorrintzat ba, txarra ez, 22ko bide hortan oain, ba, bueno, urbiltzen aizienen, ba, tanto hori ba urdinen alde erortzea. Eta lehen esateak, erasokortasun horrek berez badakarrela utxe egiteko aukera tarte handiagoa eta kasu honetan ez da gainean izan bejada saio hori. Mai orain agintari eta Oiana lauretan behartuen hasiera aldean, oraingoan berak Zabalera, Maik Zabalera etorri beharra izan zezan, baina jaso eta berriz ere bere ohiko ezkerraldeko kokagunera, aurrealdeko kokagunera etorri da. Indartxu Ainoak Maik zenbait pauso atzera egin eta bildu, golea sartu da Ainoa eta kendu, Maik jotzeko tartea izate aldera, oraingoan berak aukerakoa keinu ona eta Maiak bikain baliatua. Gaizto doa, baina jaso Oianak, beste sake bat Maik, aurrekoa baino hobea pika, Oianak jaitsi, Amaiak ekarri, bi pauso atzera egin Ainoak pilota zabaleratzeko, Maik moztu eta jokaldia, Ainoak jaso, Amaiak atzera eta korrika etorri behar atzeraka. Pilota eramango badu Oianak, baina oso zaila zen hor begien bistatik ere galdu du, atzera etortzen ari zela pilota eta eramaterik ez du izan. Bai, baina Amaia merituzko pilotaka da ez, oso ongi aprobetxatzen ditu horre Maik berak indako keinuk eta ongi utzitako pilotak, eta bueno, oain oso luze jarri do eta bitxi pilotaka da hori. Eta lehen aipatzen ibili gana ez, oso maila handi nahi da Amaia, balio handi eman bartzaio horrei ez, nik uste bere lehen txapelketan, goi mailako txapelketan, ba, olako maile ematea, eta, bueno, atzetik ola jokatzen bado eta maile aurren izan da, nik uste goi-goien ikusiko dula bikote urdine ez. Bigarren biderrez eten dute partida gorriek eta ez dakit, orain nire sentsazioa izango den edo bestelakoa. Ez dute diren partidatik irten da zertxo bait Ainoa eta Oiana urdinen lanaren merituagatik noski. Bueno, hor dabiltze ez, pixka zuzen jokatzen duenen abiadurakin errematen Ainoak asmatzen duenen sartzen die partidun, tanto gutxira hurbiltzea ere lortzen du, baina gero bueno, ez da erresa ez dena ongin behar delako bikote urdinek tartetxoa daukelako hor hartuta. Eta hor Sorbalda horatzen ari da Ainoa eta ez dakit, minberatua ez dute duen izango. Baliteke golpe txarren bat hartu izan da hor ezker pareta ingurun.
eta ikusko du. Defentsa lanean askotan ari behar izan du, Maik behartu egin baitu askotan, eta bata ez eztik bigarren bestera ere badarama orain esku eta ez dakit nik ezote duen sufrituko hemendik aurrera partida amaitzen den unera arte. Zutitu dira, Arnasari buelta ematen ari zaiola ematen du, baina aurpegiak erakusten du ez dabilela, ez dela erosoari. Bai, golpen bat. Beratuta izango du sorbalde inguru hori. Zaleike golpen bat izatea, baina nik uste, partidu bukatzeko arazorik ez dula izan. Amaiera aldean gaude, 19 eta 13koa da. Markagailua erakusten ari zaigun emaitza eta nik uste amaitu arte behintzat izango dela. Jokatzeko moduan ala nahi genuke behintzat, eta gero urrengo partida arte aste bat baino gehiago izango dute. Hemen ari bainaiz, datorren asteko 2 partidei begira eta han eurek ez duten ez jokatu beharko denbora izango du gaurtik aurrera min horiei buelta ahalik eta modurik onenean emateko eta urrengo partidarako maila ona emateko moduan prest izan dadin. Beste tanto bat jokoan, atzeko kuadroetan da orain pilota. Amaiak jo eta berriz ere, Ainoak atzeraka etorrita jokaldi egiteko aukera izango du Moztu. Maik ekarri, Ainoak zabaleratu kantxaren erdira, ezkerrez. Sartu da Amaia, berriz ere hanketara jokatu du Ainoak eta Maik eutxi. Ezkerrez sartu da Oiana, oraingoan Maik eskuinez atzeraka etorrita 3 terditik luze. 4 terdi bost ingurura zabalera Oianak, baina ez da barruan izan, hor gainera etorri zaio eta azkenean eramaterik ez, Azpeitiarrak. Bai, ongi moitzen nahi da Maili pilota ez, Urdinek defentsan ongi eta Gorrik, hor Ainoak euki ditu erasoan aukerak ez, tantoa lortzeko baino konfiantza gehiagire etzaio ikusten bukatzeko ordu hortan eta momentuz ongi bideratu dauke bikote Urdinek 3. puntu eta garaipena. 3. lukete, Maik eta Amaiak 3 partidatik. 2. litzateke Ainoarentzat eta Oianarentzat eta orain aire sartu da. Oianari laguntzearren hau ere gaizto doa baina jaso. Azpeitiarrak Maik zabaleratu, barruan da pilota eta kontrakantxatik bildu beharko du hor ez da. Lana erosoena izaten kontrakantxatik bildu behar denean eta azkenean biltzerik ez du izan. 21 eta 13 eta beste tanto bat Urdinetzat eta garaipenetik bakarrera dira. Bai, garaipena ia boltsikoan, ia esan barko bueltak ere ikusi ditulako, baina egia da sendotasun handi erakusten nahi diela eta nik uste poltsikoan daukiala ia garaipena ez. Eta bueltak aipatu dituzu eta horren adibide atzoko partidara, horren adibidea bilatzeko atzoko partidara jotzea besterik ez dugu. Atzo aukera izan zen utelako eskura partida irabazteko, baina azkenean atzerik etorri asko gerturatu berdin du eta berdintzeaz gainera gainetik ere pasa zitzaizkizuen aurkariak eta eurek lortu zuten garaipena. Eta gaur ere 22. aurkariek baino askoz gertuago dute eta joka molde erosoagoan dihardutela dirudi kanpotik behatuta behintzat. Azken sake atera du gaurko partidari dagokionez bederen Maili Barrokalek eta atzelarien artean da piloteoa. Luze jarri du Amaia Arrastiak, bostetik Oianak jaso eta berriz ere Maili sartu beharko du luze atzera 3tik 4 terdi ingurura, bostetik eskuinez jaso. Jarrera behartu xamarrean Oianak, berriz ere luze, txokoan barrena indarrandian eta gainera, gorputzera. Hau ere eraman, eta beste sake bat gero Amaia Arrastiak bideratu oraingoan iritsiko alda, bai. Maik atzera, luze, aire sartu da Oiana, hau ez da gainean izan, txapan baino. Eta gauzak horrela, 22 eta 13 bukatu da partida, eta azkenerako garaipen ona, bikote Urdinarentzat, Gorriak jokoz kanpo izan dituzte partidaren amaierako zatian bereziki eta lana egitera behartu badituzte ere. Gorriek ezin izan dute ezer egin, jokoan nagusitasuna
urdinak izan baitute partida guztian zehar hasieratik. Bai, nik ala esango nuke ez, azkenen beraiena oso ongi egiten duen bikotea da eta erakusten nahi da ez, bikote urdine oso hutsegite gutxi, atzetik Amaia ikaragarri sendo, Mairi horraurren zaila da tanto aitea eta aparte berake oso ongi moitzen do pilota luze eta abiadurakin mine inez, eta bueno, kontrara bikote gorrik igual ez do bere uniko benare izan, Ainoa erasoan, igual konfiantza gutxi xiokin eta Oiana errestoan arazon batekin, baina nik uste merezita irazidola gaurrekoan bikote urdinek. Azkar zenbakiak errepasatuko ditugu, Ainoak honakoak izan ditu eginak, sakez 3, moztuta eta dejadaz 2 eta 2 tartera jota beste bat ere bai, eta 3 galdu ditu, Oianak bat egin du, baina dezente galdu, Maik saketan bereziki behartuta izan baitu, partidaren zatirik luzeenean moztuta egin du. Moztuta izan du egindako bakarrura, Maik egin du guztietan denetan gehien, 2 tartera 3, dejadaz eta atzera 2, sakez 7 eta moztuta eta zabalera jota bana, eta Amaiak egindako 2 izan ditu, moztuta eta atzera jota eta galdutako bakarra izan du, 42 minutu eta erdi pasatxoan gertatu da guztia, eta azken emaitza 22 eta 13koa izan da. Urdinez aritu direnen alde, Mai Barrokalen eta Amaia Arrastiaren alde, eta eurek 3. puntua lortu dute eta guztiak irabazita ageri dira sailkapenean 2. postuan, oraindik okerrazpan nahi? Lehen postuan, 3 puntu baditu eta guk 2 bakar. Zuek 2 dituzue, gehiago jokatu, baina gutxiago irabazi, beraz sailkapen buru izango dira hemendik aurrerako jardunaldietara arte datorren astera arte behintzat Mai Barrokal eta Amaia Arrastia, eta sailkapenean beko zulora uste dut joanak izango direla Ainoa eta Oiana, haiek gaur izan baitute 3. partida, 2. lortzeko aukera zuten, ez duten ez lortu, batekin jarraituko dute. Bai, da, konfiantzarak emaitza zaratago puntukre hori eragiten du, ez nik uste Maik eta atzo konfiantza txute hori jaso zuela partidu hori iraulita irazita eta gaurrena baritu dela, eta gorrik konfiantza gutxi xiokin, eta honek ere urrengotako presioa sortzen du ez, puntu beharra dago, eta ez da erreixa izaten kantxaratzea puntuk burun dituzun horrekin ez. Sailkapenean argi-garri gertatu da beraz, gaurko jaialdia, gauzak goiko borrokatik eta bekotik ere garbitu baititu eta gardendu ere bai. Batzuk egoera larriagoan utzi baititu eta beste batzuk 2. gora pasatzeko moduan izan direlako. Dena ireki dago, gero partidu asko etorko dira jarraien, egun baten 3 batzuk jokatu beharra, besten 2 horra aldaketa hundik eman daitezke guanjik, eta guanjik dena ireki dago ez. Hala da, esan dugu, asteburu honetan hasi da pilota txabelgeta honen gurpil zoroa, eta hemendik aurrerako gehienak bat izan ezik 2 jardunalditakoak izango dira astebururo, 3ko pare bat ere izango direla uste dugu, eta beraz hemendik aurrera partida asko geratuko dira eta emozio izango da baterako zein besterako, eta baita nola ez gaurko jaialdiak balio izan duen bezala gauzak argitzeko ere. Elkarrizketa setean nik uste prest izango direla dagoeneko pilotariak, beraz euren adierazpenak entzutera joko dugu guk bertara. Hemen ditugu 2 irabazleak, atzo garaipena kostatago lortu zenuten, baina gaur erraz ibili zarete hasieratik. Nik esango nahan errez, ez partio oso gorra izan da zeratik, bazekigun bikote oso zaila zeukagula aurretik, eta nik uste partio zaila izan da, tanto gogorrak egon diala, nik uste gaur notau dela bikote moduan oso ondo moldatu gazela, eta 3. puntua eramaten dugu. Bukaera aldean Ainoa utzi duzu jokoz kanpo, zeu ibili baitzara erasoan buru belarri sartuta.
Bai, bueno, segigun Ainoak aurretik min asko ingo zebala, aurrean sartzen danean bakoitzeko min asko egiten dau, badakigu pelota bizi mugitzen da bela eta partido atzean zeukagula. Eta, bueno, Oianak behatzean bastante ondo itxi hau tanto batzutan, bueno, nik uste dute pelotai bizitasuna eman jaula eta oso ondo molatu zela bikote moduan. Eta pilotalekua bizia da eta saketik ondo hasteak ere garrantzia izan du eta sakeari gaur etekin atera diozu. Bai, saketi da lehenengo pelotasua importantena, saketi nik uste dute gaur be ondo ibili naizela, igual atzo igual pixka kaskara, atzo igual hobetu ibilintza, baina nik uste igual nekea gaiti be izango da, bueno, gustura indako lanakin. Eta Amaia, zeu atzeko kuadroetan behartuta izan zaituzte zati batean, baina gehienak eutsi dituzu? Bai, bueno, Ainoak sake karegarri batzuk egiten ditu eta nik atera ditut, baina alare ez naiz gustora ibiliatzean, pilotak jaten nimuen, eta, bueno, saiatu naiz sake ateratzen behintzat, eta Maik aurrean oso ondo moztu ditu pilotak eta bukatu du tantak, eta Bikote gisa ere Maik esan du funtzionatu duzu, eta ondo uztartu zarete? Bai, oso ongi ez uste dut, ni atzetik pilotakadak mantentzen dituela eta jarraitzen dudala eta bestetik Maik aurrean oso ondo ibiltzen dela mozten eta utsuneak oso ongi ikusten dituela eta tantoak bukatzeko oso ongi ibiltzen da. Atxeden tarte luzexiagoa orain, ez luzeegia, datorren astean izango baituzu aurrengo partida? Bai, orain deskansatzeko ongiz, azkenean 2 jardunaldi izatea asteburu batean, eskuak gaizki bukatu aldira, baina bueno, ikusi beharko hurrengo jarduenaldiei begira. Ondo bukatu zenuetan atzo eskoetatik gaur nola daude kargatuago behar bada? Ni ezkerra gaizki eta horregatik Maik hartu gehiago partiduaren karga eta Mairi gaurko partida Mairi esker irabazi dugu. Edarki baneskak, zorionak eta datorren aster arte. Esker. Hau esek bi irabazleen hitzak eta badatoz, galtzaileak ere. Neskak saiatu zarete hasieratik, baina ez da posible izan. Ez, oso ondo ibili dire Mai eta Maia, batez Maia atzean asko eutxi dau, asko baztertu eta min handi indozko eta gero Mai sakeagaz eta gero pelota bizi botatzen. Markagailuen aurrera indauri eta kostoiaku nahi uste dut horri biri garela, baina ezin izen dugu buelta emon, ez da ezin izen dugu. Bukaeran utzi zaituzte, jokoz kanpo desaktibatuta sartu ezin da? Bai, batez igual azkenengo tarte horretan, igual hasiera Mai erasokorra hasi da eta baina gero ez dut ikusi sartzeko aukera, Oianari kargatu dutzi eta gero aukera etorten zanean ez dakit, hankak jarri barik, txispa barik, holan gehiago kostatzen da. Hala jokatzea ez da erraza, noski? Ez, ez dut uste sentsazioa gain txarrak izen direnik, atzetik ibilite asko kostetan da gehiago ez, baina ekin lanin behar da. Bikote oso potentea ikusten dut, oso kompletoa eta guk gurea egin behar dugu, gurea atara behintzet. Ez dugu atara guztiz, baina uste dut bidean gabizela, hau luzea da eta horrekin horreri hartu behar dutzego. Eta Oiana atzean kargatzen saiatu zarete, Amaia kargatzen saiatu zarete, baina gehienak eutsi ditu? Bai, nik uste gaur kristan partida egin duela Amaiak, esate bateako pelotaik galdu hola apenas ez duen. Eta gaina bazarture ni baino hobeto egin du, bazartzen asko kostatzait eta oso ondo ibili da eta nik uste partidu bikaina egin da irabazi bela. Aurrera begiratzea besterik ez dago, hurrengo partidan pentsatu behar da, hemendik aurrera. Bai, hemen partidu bakoitze jokau behar da, borrokau behar da eta ondik hasi da, puntuk aldan azkarrena nahi ditu pilau, baina ia hurrengoen etortzen. Edarki, Baltsaburuan eskerrik asko. Eskerrik asko. Hau esek bi galtzaileen hitzak, normala ere badenez burumak urretorri dira, baina tira, hurrengo partidan izango dute.
aukera maila hobea emateko eta puntua lortzeko ere bai noski puntu asko izango ditugulako hemendik aurrera jokoan. Eta honek ez du betenik, asteburu honetan, esan dugu, gaur goitik eta behetik sailkapenaren bi bazterrak argitu direla eta bikote batzuk geratu direla goian eta beste batzuk beheko zuloan, baina honek aurrera jarra izan du, partida asko geratzen dira hemendik martxora bitarte eta puntu asko lehian. Bai, dudik gabe ez, aldaketa hundik guaindik ikusiko die seguro sailkapen hortan, oso denbora gutxi buelta ematen dulako eta edozin partidutan edozinek irazi dezakelako, ez? Orduan hasi besteik ez gain, egia da igual buru lan hortako bai badula eragine, ez? Konfiantzarako bai, eta hori gero garrantzitsu izaten da kantxan. Eta datorren astean berriz ere, asteburu frenetiko bat, hemendik aurrerako gehienak bezala, bi jardunaldi eta 2 puntu txapelketa bakoitzean, bana egun bakoitzean, eta horiek ere garrantzitsuak, bereziki promozio mailan gertatuko direlako argigarri, beheko zuloan dagoen Iriarte Sotil bikoteak jokatuko dituelako, bi partidak asteburuan, Bai, garrantzitsua beraientzat eta atzetik aurre egiteko bide ere bai eukiko du, horre biak 2 puntu lortu ezkio berriz jarriko lieke aukerakin sailkatzeko, eta aldiz Gomez Sagarduik guain arte bi partiduk irazita sendotasuna handi erakutsita, iraziko balu ere hautagaitza sendoa erakutsiko lukea. Finala izango baita zuzenean Liga Eskaren ostean promozio mailan gogora ezagun ez dela hemen bezala txapelketa nagusi honetan bezala finalerdi izango esan dugu, larun batean ze jaialdi izango den promozio mailako ailerak aipatu du, Iriartek eta Sotilek jokatuko dutena Gomezen eta Sagardubiren aurka eta maila nagusian berriz, gaurko garaileak, liderrak, Maili eta Amaia ariko dira, Oskozen eta Agirreren aurka, Lizarrako Remontibal pilotalekuan izango da hori, larun bat arratsaldeko 5:00 aurrera eta igandean Ados pilotako beste ordezkari batek etxean jokatzeko aukera izango du eta baita beste batek ere promozio mailan zein maila nagusian herriko biak ikusi ahal izango dituztelako Antzuolarrek igandean izango da hori. Otsailaren 2an, igandetako ohiko ordutegian, 11:30 aurrera, batetik atzo Irurtzunen irabazi zuten Insausti eta Bertiz promozio mailan Iriarteren eta Sotilen aurka, eta maila nagusian gaurko garaileak, gaurko lehen partidako garaileak, Arrieta eta Galeano, Aranbururen eta Mujikaren aurka, Aranburuk eta Mujikak birusa medio ezin izan zuten, lehengo astean lekun berrin jokatu, berakoa da, orain arte euren erreferentzia bakarra txapelketa honetan, baina segitu beharra dago, puntuak denentzat dira garesti, eta denek beharko dituzte, bada ez bada zakuak pilatuta eduki bukaera aldera beharko balituzte. Bai, kanpotik ikusteko oso polite dau ez, emozioz beteta, ez jakintasun handie partiduro ez favorito aldetik, eta gero kantxan asko zurritzen dela ez, zinek irazi dezaken hortan partidu lasai bat berare ez dago, dena eman beharra do, eta datorren asteburun dena oso irekia ikusten dik. Eta nik uste hori nola atzoala gaur ikusi dugula garbi islatuta. Badakizue, larun batean Lizarran itzordua eta igandean Antzuolan izango dituzuela ondorengo jardunaldiak, eta badakizue zuzenean bertatik bertara jarraitzeko aukera izateaz gainera, bide honetatik, lehiatik honetatik ere jarraitu ahal izango dituzuela 4 partidak ezaren okerrik ez dela bintzat. Besterik ez pilotazaleok, hausia izan da Azpeitiko jaialdiak eman duen guztia, ondorengo itzordua, datorren larun batean Lizarratik, ordura arte, eguerdion Azpeititik. Eguerdion.